Ateko telefonoaren bestaldean ditugu, Patxi Atarrabiatik eta Alonso Frances Legazpitik, egunon bioi. Egunon... Egunon, bai. Bai, ez dakit, baten bat falta zaigu hortik, dena dela... Bai, Egunon. Bale, egunon bioi beraz. Bueno, esan dugu, Bilbon momentu honetan 7 gradu ditugu. Ez da guraldi dugu Atarrabia aldetik, Patxi? Atarrabian temperatura 10 gradutan da, zeru sapaia lainotuta, eta ateri eta hegoaldeko haizeak jotzen du. Eta Legazpi aldetik? Legazpin 7 grado, dana garbia, eta, bueno, izgorri ikusten da, oso bolita, eta pizkatxo bat ezetasuna, eta mendebaldeko haizea dator. Badirudi beraz, bueno, gaur aterri mantenduko dela eguraldia, espero dugu, horrela izatea, falta motatzen dugulako ere eguzkiaren berotasuna momentu batzuetan, goizeko ordu hauetan behintzat nik neuk bai. Bueno, dena dela, gaur albiste handienetako bat dugu atzoko egunez, azizela konklabea, Aita Santu berri aukeratzeko 123 kardinal horiek dagoeneko isolatuta daude Vatikanoan. Esan bezala, atzo izan zituzten lehenengo bozketak, momentuz fumata beltza, beltza ari da irtetzen tximiniatik, Kapera Sistinoko tximinia horretatik. Ez dakit, uste duzue konklabea arina izango dela edo egunak iraungo dituela? Bueno, denborak esango du, baina oike bere tartea hartzen dute, erabakiak hartzu horretik, eta, bueno, hor egongo dira, tira birak eta, bueno, eguraldia bezala, egunak aurrera egin ahala, pues, agian zerbait, bueno, pues, argituko da, eta ez da luzaro izango, Bueno, ez dizuet galdetu, ea jarraitzen ari zareten konklabearen kontua, edo? Bai, niri, bueno, ni ez naiz praktikan egiten duena, baina bai gustatzen zait horrelako aspaldiko babiturak eta hori. Nik uste dut askoskota gaur edo bihar izango dala dena den, eta bueno, nire teoriak dena den orain oso, bueno, a ver, nola sortzen dan, nola ze tirabirak egon diren ja, segurazki haien artean, ja alde batekoak, beste aldekoek, nik uste dut, eta atzo etxean komentatu nuen horrela, eta ni ez nahi esaditua. Aita Santu gaztea esaten dugunean, 70 urte aldekoa izango dala luzerako erabakitzen dutela, eta abertzea tendentzia edo progresista edo klasiko, bueno. Bai, konservadorea. Eta ja 80 urteko bat aukeratzen badute, bada transizio zoritzarrez, transizio bezala, ez da? Zeren, bueno, argentinarrak utzi zuen bidea progresista izan zen, baina hor egongo diren borrokak eta, bueno, a ber, nola irtetzen da, baina, bueno, hori da nire teoria, besterik gabe. Hori ere galdetu nahi nizuen, uste duzuen, Frantziskoren hildotik etorriko den hurrengo Aita Santua edo bueno, konservadorea izango den, ez dakit zuen horren inguruko iritzia ere nahi du jakin, Patxi, ez dakit zuk horren inguruan ze iritzi duzun? Bueno, nire ustez aurrekoaren hildoa jarraituko dute. Aurrekoak, bueno, bakearen alde, gerren aurka, eta, bueno, txiroen alde, eta emigrazioa, eta, bueno, hori, parekidetasunaren alde, eta hitz politak bota zituen, eta, bueno, nire ustez, bai, bere
berak ere indako azea, hortik joango dela uste dut, Bueno, dato gehiagirik gabe. Bueno, hortxe, gure... Esan. Bai, niri gustatuko litzaidake, baina ez daukat nereak zeren hor, egon behar da poteren borroka bat, izugarria. Bai, hori esan hori da, ez? Konklabea politika hutsa izaten dela, hor negoziazioak tarteko, eta, urrengo orduetan eta egunetan joango gara ikusten, ze norabide hartzen duen, Eliza Katolikoak urrengo urteetara begira horrek baldintzatuko duelako segurazki, izango duen norabidea. Goizean zehar egingo dituzte beste bi bozkaketa eta tximiniatik kebeltza urten ezkero, arratsaldean beste bi eta horrela Aita Santu Berria San Petri plazako balkoi horretatik irten arte. Dena dela, honek luzerako eman dezakeelako ere, aipatu nahiko nuke eta bereziki Patxi agian zurekin Atarrabiak San Ferminak ere esango nuke bizi dituzuela, gero eta gutxiago falta da, 2 hilabete besterik ez dira delako geratzen egin izan da azken aurreko eskailerita, aurreko egunetan, eta, Iruña hasi da motorrak berotzen, San Ferminetako kartelaren bozkaketa martxan dagoeneko, ez dakit ikusi dituzuen kartelak maiatzaren 18 arte bozkatu halko diren horiek. Izan duzu aukerarik? Ez ditut ikusik, baina, giroan dago, San Ferminen kontua. Azken aurreko eskalera pasada, ekainakin, eta ekaina orain falta da, eta, hori izango da bezperan, eta, nabaitzen da, giroan, hori, San Ferminak oso indartsuak dira, eta, jai mundialak dira, eta hori, eragin asko du inguruan. Bai, dudarik gabe, atzera kontaketa hasi da zeharo, eta imaginatzen dut, inguruan bizizaretenok ere nabarituko duzuela, dena den, Alonso, zu inoiz egon zara, San Ferminetan? Bai, ez ni nahi nuen horren beste alditan, baina bai, egon naiz. Eta azken aldian oso orain dela denbora asko, bai. Orain dela denbora asko, ez dakit, baina aurten egongo naiz. Aurten egongo zara, begira, plana eginda dagoeneko, begira. Eta ze asmorekin joaten zara normalean San Ferminetara, imaginatzen du parranda egiteko izango dela, baina goizez joaten zara, edo arratsalde inguruan? Ez, aurten arratsalde partean, umeekin, eta, haiek pizkatxo bat jaian sartzeko nahian. Haiei gustatuko litzaieke encierroa ikustea, baina hori telebistatik ikusiko dugu. Aurtengoa plan desberdina orduan, eta begira, orain entzierroa aipatu duzula, gian San Ferminak urreratzen doa zen horretan, ekaineko eskalerika horretan aipatuko dugu kontu hori, segurasko izango dugulako ere aipagai hori albisteetan. Gaur ere berandutu egin zaigu, 7 eta 16 minutu dira ia, beraz hemen utziko dugu gaurkoa ados. Asteburu ona izan, ostegun ona ere bai, eta datorren astean izango gara berriro ere. Bai, da zuek ere. Baita. Aio. Utzi ezu kontatzen, behinume zirela, amestu zutela, itxasoaren beste aldeaz. Egan egiteko egoak, bakean bizitzeko, ez dute besterik nahi, gaur gurekin dantzatzeko. Zederra izango
Goizeko 7 eta 17 minutu Atletikek Bilbon jokatuko den Europako Ligako finalerako txartela lortzeko aukera du. Gaurkoan Joanekoan 3-3 mingarria jaso ostean, buelta emateko eguna iritsi zaie Lehoiei. Jon Garatea. Bederatzietan da itzordua eta Realarentzat amesgeiztuen antzoki izan zenari bere izena itzularazi nahiko dio Atletikek. Old Trafford ametxen antzokia da eta amesteko eguna dute zaletu zorigorriek. Berez zentzaia erronka, San Mamesen jasotako 3 golei buelta ematea eta zer eta Manchester United bezalako talde handi baten aurka ia ezinezkoa zirudien. Baina zailtasunen faltan, arazoak pilatu zaizkio Ernesto Valverderi, ezingo bai ditu zelairatu, ez William Sanaiak, ez Oian Sanzet eta ez da Vivian ere. Evidentemente no podemos pensar en los que no están. El United también tendrá bajas y lo importante es los que estén mañana en el campo. Son los que con los que tenemos que intentar dar la vuelta a esta eliminatoria. Manchesterren bertan eskainetako atariko prentsa agerraldian dituen jokalaringan jarri zuen konfiantza Txingurri Valverdek. Taldearekin joan dire Ingalaterrara filialeko 3 gazte ere, Aingeru Olabarri eta Iker Barela eta Alejandro Rego. Beste, euren eskutan izango da balentria lortzea. Ezinezkoa? Ez, oso zaila bai, baina... No es fácil, sabemos que es complicado porque el resultado que tenemos es adverso, pero esto es fútbol, cualquier cosa puede pasar y nosotros siempre esperamos lo mejor. Honena espero dute Atletik zalek bai, horren adirazle 4.000 izango dituztela jokalariek horroka Manchesterren bertan. Lehen bufanda eta oiu zurigorriak asteazken honetan bertan entzun ziren Manchesterren. Ezinezkoa ja dio Inigo Kabaka Serri Armaiak zabaldu duen mezuak. Chambles Square plazan egin dute itzordua eta 6 kale jira deitu dute Trafford barretik. Gaur da eguna, historia egiteko aukera, gogoa eta indarra ditu Atletikek, eta naiz irratiak zuzenean kontatuko dizue. Bederatzia lorden gutxiagotan hasita Jon Garateren kontakizuna, Iker Gurrutxagak gidatutako saioa eta Aitor Arregiren iruzkinekin. Egoera, informazioaren aria, naiz irratian. Ostegun honetarako egindulakoako hezkuntza sailak sindikatuekin irekia duen gatazka isten saiatzeko lehen bilkura deialdia. Haserre hartu dute iragarpena langileen ordezkariek eta baita oposizioko taldeek ere. Euskal Herria Bilduren ustez berandu dator deia eta proposamen zehatzik gabe gainera Ikoitzarrese EH Bilduko legebiltzarkideak Lakuako hezkuntza sailburu Begoña Pedrosari eskatu dio propaganda eta aldebakartasuna alde batera uzteko eta gaurko bilerara deitutako sindikatuei baliabidean areagotze bat proposatzeko. Egoera, hezkuntzako egoera ez da ona, ez gaude ondo, euskal hezkuntza ez dago egoera on baten, jaiotze tasaren berakadak, migrazio fluxu berriak eta eskoletan dauden behar berriek konplexutasun handia ekarri diote gure hezkuntza sistemari eta hezkuntza sailak gure ustez ez du behar bestela kalibratu hezkuntza sistemaren baitan dauden profesionalen ezinegona. Gero eta errealitate konplexuagoa bizi da gure ikasgeletan eta kolektibo bat ari da gure ustez aniztasun eta zailtasun guzti horiek edo zailtasun guzti horien karga bere gain hartzen. Arrese komunikabideen aurrean agertu da Gasteizko legebiltzarrean EAJak PSek eta Koalizio Soberanistak aurreko legealdian lortutako hezkuntza itunaren jarraipen batzordeak asteazken honetan egindako bileraren ostean. Euskal Herria Bilduko ordezkariak gogorarazi du lantalde horrek 2 urte zeramatzala bildu gabe. Eta gure ustez horretan ere hezkuntza saila berandu doa. Azken unean mugitu da proposamen zehatzik gabe eta Euskal Herria Bilduren ustez arazoi aurre hartu beharrean arazoen atzetik doa.
Ildo horretan, eta Begoña Pedrosa sailburuak egindako bilera berri horren deialdia bere taldeak behin eta berriz eskatu ondoren egin dela esan ondoren, asteazken honetan egindako bilera gelditu beharretzen prozesu baten hasiera izatea nahi duela adierazi du. Eta bestelako bilkura bat ere badugu albiste. Osasun ituneko adituek lehen 8 ildo estrategikoak aurkeztu dituzte. Mahaiko kidek dokumentuak aztertzeko denbora eskatu dute eta datorren astean bilduko dira berriro ere martxoan eta apirilean zehar 8 lantaldek landutakoa aztertu dute eta zehaztasun askorik gabe talentua erakartzeko neurriak onartu dituzte oraingoz. Josune Erretegi Osakidetzako giza baliabideetako arduraduna da. Aipatu ditugu ez konkretuki, baina bai ongizatea fisikoa, mentala, konziliazioa, alde hortatik, ja hasi gara telelana proiektu batekin Osakidetzan, baina gehiago joan behar dugu. Soldata zarago bestelako pizgarria jarriko dituzte plantilla gaztetzeko. Arduradunen esklusibitatea, meritu gisa kontuan hartzea ere aurre ikusten da. Bileraren ostean, orain arte egindako bidea txalotu du Alberto Martínez, Osasun sailburuak. Iremos viendo en qué momento y en qué plazos eso será nuestra línea de acción. También les digo que el pacto no es un elemento que acabe en junio, que estará abierto de forma continua. Cuando acabe la última reunión de junio estableceremos el calendario de la próxima revisión, porque el pacto tiene que ser un elemento vivo que vaya adaptando a los cambios de la sociedad. Datozen asteetan ildo estrategikoak istea espero da eta ondoren jasotako estrategia kontuan hartuta neurriak hartu beharko ditu Lakuako gobernuak. Aurretik Araban eta Bizkaian egin zuten bezala, Gipuzkoako batzar nagusiek onartu egin dituzte EAJaren, PSeren eta Elkarrekin Podemosen botoekin Euskal Herria Bilduk kritikatu dituen ukitu fiskalak. Itxasoleon. Gipuzkoan foru gobernuko taldea osatzen duten EAJak eta PSek ez dute gehiengo nahikorik batzar nagusietan arau hori aurrera ateratzeko. Eta Elkarrekin Podemosen babesa behar izan dute 3 herrialdeetan lortutako akordioari esker. Asteazken honetan onartutako zerga aldaketak urtarrilaren batetik aurrera egongo dira indarrean atzera eginezko ondorioekin. Itziar Agirre Ogasun eta Finantza diputatua arduratu da osoko bilkuran zerga ukituak defendatzeaz eta adierazi duenez, arau horrek 330.000 zergaduni egingo die mesede, hau da, guztizkoaren 80%. Ziurtatu duenez, akordio instituzionalak agerian utzi du ituna posible dela lortzeko borondatea badago. Azken baieztapen hori kritikatu dute EH Bilduk eta PPek proposatutako zuzenketa partzialak azkenera arte mantendu dituzten bi taldeek alegia. Aritz Perez EH Bilduko batzarkideak esan du Euskal Herrian benetako erreforma fiskala aukatu dutenek azalpenak eman behar dizkietela Euskal Herritarrei. Diru kutxa publikoek 225 milioi euro gutxiago jasoko baitituzte Osakidetza bezalako zerbitzu publikoetarako. EH Bildutik Euskal gizarteari eta ekonomiari segurtasuna emango dion zerga erreforma bat proposatu eta defendatu dugu. Errenta baxuek jasotzen ez dituzten laguntza jaso ditzaten, eta errenta altuek ordaindu behar dutena ordaindu dezaten. Gura proposamenekin urtero 900 milioi eurotan handituko litzateke Euskal Administrazioen inbertsio publikoa. 900 milioi euro urtero Osakidetzan, zainketetan edo industria politiketan aro berri bati ekiteko. Horri egingo diozue uko gaurkoan. Bere iritziz egindako aldaketek tratu privilegiatua ematen diete errenta handiei langileentzako laguntzak ukatzen dituzten bitartean eta deitoratu egin du foru gobernuaren negoziatzeko borondaterik ez da. Baita Gipuzkoako batzarretan egindako ponentzia monografikoan adostutakoa onartzeko konpromisorik ez da ere. Mikel Lezama PP taldeko bozeramaileak berriz EAJaren interesei soilik erantzuten dien erreformak izango dituen ondorioak deitoratu ditu, sektore ekonomiko batzuetan piztu dituen ahots kritikoak nabarmendu ditu eta Mendozari ohartarazi dio konfiantza une batean hausten dela. Aitzitik, Miren Etxebeste Elkarrekin Podemoseko ordezkariak autonomia erkidegoan ehundutako akordio ona defendatu du bere kalkuluen arabera Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleen 50% egoera hobetuko duten zerga ukituekin. Zerga erreformalako foru arau honetan Podemos aldugunen aldetik egin dugun ekarpena nabarmena izan da, gure ustez, eta zuzeneko lotura dauka ezkerretik defendatzen ditugun helburuekin.
Besteak beste adierazi du zuzenketek etxebizitza eskuratzeko arazoari, familia eta lana uztartzekoari eta deskarbonizazioaren erronkari irtenbidea ematea proposatzen dutela eta aldi berean produkzio sare ahulenari laguntzen diola. Bere aldetik Jesus Zaballos PSeko batzarkideak EH Bilduri eta PPri eskatu die herritarrak gezurrezko diskurtsoekin engainatzeari uzteko onartutako foru araua Gipuzkoarentzat eta Gipuzkoarrentzat egokia baita bere aburuz. Pero lamentablemente hemos podido comprobar cómo el Partido Popular y como EH Bildu ya tenían claro desde un principio cuál era su modelo fiscal de referencia. Para los populares, el modelo de la señora Ayuso que está aplicando en Madrid y para los abertzales, pues el modelo navarro. Lo hicieron con el impuesto de las grandes fortunas y ahora lo vuelven a hacer para el IRPF y para el impuesto de sociedades. Batetik PPri leporatu dio Ayusoren eredua defendatzea eta bestetik EH Bilduri Gipuzkoa eraldatzeko lan gogorrarekin bat egiteko aukera galdu izana. Administrazioko lanpostuen hizkuntzen ezagutzak baloratzen duen dekretuak onartzerakoan, Nafarroako Kontseiluak eta Behatokiak salatu dute gobernuak euskararen bazterketa betikotu egin duela. Iraia Kamra. Kontseiluak eta Behatokiak gogor salatu dute Nafarroako gobernuak onartutako dekretua. Izan ere, administrazio lanpostuetarako hizkuntza eskakizunak zehazten dituen testuan, Alemaniari, frantsesari eta ingelesari lehentasuna ematen zaie egoera askotan. Guztira, 9.500 lanpostu ingurutan baloratuko da hizkuntzen ezagutza. Horietatik 1.459 ez da euskara kontuan hartuko, bai ordea atzerriko hizkuntzak. Euskara soilik 459 postutan izango du balioa. Gainerakoetan euskara eta atzerriko hizkuntzak puntuazio berdinarekin baloratuko dira. Kontseiluak salatu du gainera lanpostu horietako asko zerbitzu zentraletakoak direla eta beraz, Nafarroa osoko herritarrei zuzenduak daudela. Onartezintzat jotzen dute euskarari behar duen balioa ez ematea, izan ere eremu ez euskalduneko lanpostuetan euskara ez da merezimendu, baina atzerreko hizkuntzak aintzat hartzen dira. Bestetik, larritzat jo dute hezkuntza eta unibertsitateko departamentuetan euskara merezimendu gisa hartzen duten lanpostuen kopuru eskasa. Diotenez, egoera honek urrun uzten du hizkuntza eskubideen bermaketa eta euskararen normalizazioa. Behatokiak bere aldetik ohartarazi du dekretuko lanpostu gehienak osasungintzakoak direla, eta ez dela neurri eraginkorrik hartu sektore horretan euskararen ezagutza sustatzeko. Egun bete dituzte Euskal Herriko Unibertsitatearen buruan Jose Ramon Bengoetxeak eta bere lantaldeak orain arte egindakoaren balantzea eta aurrerantzean egin nahi duten aipatu dituzte. Langileen prekarizazioarekin amaitu nahi dute besteak beste. Unibertsitate sistemaren interpelazio berrian oinarrituta jardunaldi osoan kontratatzen hasiko dira irakasleak datorren ikasturtean prekaritatean oinarritutako ereduak gainditu nahi dutela esan du Bengoetxeak. Partzialean jasotzen zen soldata oso murritza zen, ari gara kasu batzuetan 600 euro ingurutaz, egoerarik onenetan 800 eurotaz hitz egiten ari gara, eta jardunaldi osoko kontratazioak gainditzen dute 1.200 muga hori. Lehen 100 egunetan ikerketan oinarrituko den zuzendaritza sortu dute, ikerketa askatasuna sustatu nahi du Euskal Herriko Unibertsitateak Donald Trumpek iragarritako neurrian aurrean. Unibertsitate batek lagundu behar du gizartea desinformazioaren aurkako borroka horretan. Guk eman behar diogu gizarteari kontrastatuta dagoen ezagutza. Hain zuzen, ikerketari lotuta teknikari gehiago kontratatzeko asmoa du eta urgentziaz behar diren azpiegituretarako akordioa egin du Lakuako gobernuarekin. Informazioaren aria. Heldu dira, goizeko 7:00 eta horrekin batera gaurko Gara eta Naizen editoriala ere. Horrela dio gaurkoak osasunitunak eta fiskaletateari dagokionak bide berean behar lukete.
EAJ, PS eta Elkarrekin Podemosen aldeko botoekin onartu zuten Gipuzkoako batzar nagusiek Euskal Autonomia Erkidegoan nagusituko den fiskalitatearen inguruko moldaketa. Alderdi horiek diote aldaketek 330.000 pertsonei ekarriko diela onura, zerga ordaintzaileen 80%. Aurrikus daiteke zergetan murrizketak izango direla beraz, eta ondorioz EH Bilduk salatu zuen moduan diru gutxiago jasoko dute ogasunek. Gipuzkoan ponentzia garaian adituek egin zituzten ekarpenen iritziaren aurkadua hori. Azaldu baizuten arazoa lanaren eta kapitalaren errenten arteko desorekan zegoela. Azken hauen alde, noski. Zerbitzu publikoak mantentzeko diru gehiago biltzeko beharraz mintzo ziren. Eta horretarako ez zirela aski moldaketa txikiak, erreforma fiskal oso bat behartzela. Lakoako gobernutik ari dira, ohartarazten, hausnartu egin behar dela euskal gizarteak zer zerbitzu publiko behar du dituenaren inguruan, eta hauek nola ordaindu behar diren. Bide horretan, Inigo Urkulluren exekutiboak Osakidetzaren zerbitzuaren makaltzeagatik jasotako kritiken ostean, osasun ituna antolatu zen. Atzo egin zuten bilera. Itun hori bere gorabeherekin adostasun batzuk ehuntzen ari dela dirudi, eta oinarri horrek balio beharko du osasun sistema bere onera itzularazteko. Atzo eztabaida honen funtsen nagusia lehen lerroan agertu zen berriro, interes kontrajarriak eta privatizazio arriskua adibidez. Agerikoa da Osakidetza egungo egoera eta eraman duten kalkulu akatsak egon direla, baina hori bezain agerikoa da osasun arloko gastuak haziz jarraituko dutela eta ondorioz dirubilketa handitu egin beharra dagoela. Ituna lortzen bada, punturi garrantzitsuena izango da, hitzarmen hori sozioekonomikoki nola mantendu alden. Desberdintasuna ez da gutxituko baliabide gutxien dutenei zergai jeitxita. Sobran dituztenei zergak igota baizik, eta bereziki kalitate altuko hezkuntza eta osasun zerbitzuak izan da. Hau da, eztabaida nagusia, betiko akatsetan galdu nahi ez pagara. Informazioaren aria. Hogeita hamaseiko gerran nazioarteko voluntario ugari izan zen gurean fasismoaren aurka borrokan. Horiei begira jarri behar dugu hurrengo minutuetan. Gazte ziren, aske ziren, langile ziren, darro zeuden. Ozeano zabal batean hasi dira ikertzen gure hurrengo bi gonbidatuak. Memoria historikoan adituak eta arituak dira, baina batez ere pasioz begiratzen diete gure iraganei. Iragana bakarra ere ez delako, iraganak adar asko ditu eta basoak ez ditu denak erakusten, eurak aletzen dihar dute, bilatu, aztertu eta argitara ematen. Aste gutxi dira Gipuzkoako Foru Aldundian ekimen memorialista zabal bat aurkeztu zutela. 1926an gurera iritsitako 100 voluntario internazionalista baina gehiagoren ikerketa. Liburu handuko dute ikerketaren ondorio eta ikaspenekin, baina esan da bezala, prozesu zabal baten egitasmo zehatzagoak aletzen hasiak dira. Bitartekoak urriak ziren. Fasismoaren aurka borrokatzeko etorri ziren gerraren lehen egunetan gurera eta gaia euskaldun gehienontzat erabate ezaguna da. Ikerketak beraz ezagutza nahi du ekarri argitara eta herritarren entzule zareten hoien laguntza ere behar dute, azalduko du aurrerako. Aitzola Arroyo historialaria eta Aitor Azurki kazetaria gurean ditugu entzun dituzen bezala, baina berriz ere ongitorria emango digu. Ongitorri, bigarren kafera. Kaixo, eskerrik asko. Bueno, lehenik eta baina aipatu dute, hemen ez da egit, itxaso zabal bat, ikerketa zabalago bat, eta horren barruan aletzen hasi zareten zatiak. Ez dakit argitara ematen hasi zareten informazionekin sentsazioa baduzuen ere, itxaso zabal hori pixkat infinituare badela, ez? Memoria historikoaren gai honek etengabe emango lukela ikerketak zabaltzen jarraitzeko, eta pixkat bertigo horretan zabiltzaten, pixkanaka, ez?
adarrak erakusten, ez? Bai, Bertigo horrek gustuare ematen du hortaz, maite dut, lake dut hortan zer daiteke, ez? Pixka bat ikertzea eta, pixka bat aritzea artxiboetan bilatzen, begiratzen, ariai, tiraka, bide berriak urratzen. Luzea da, zabala da, itxaso ozeano handiak dira, baina zoragarria dira bertan arraun egitea, edo igeri egitea. Aitzol, arnaz pixka bat ematen du ere ez, hastea, lehen ale horiek erakusten joatea, gizarteratzea, eta eraberean esaten nuen bezala pixket gizartearen laguntza hori ere eskatzean, ikerlaria bere ilunetik argitara ateratzea, ez? Bai, bestela oso frustrante izango litzake azken finean guk gure esparru lanean edo ikerketa garatzen dugunean, ikerketa horrek fruituak edo emaitzak ez baldin badut ematen ere, guretzat ere gogorra izaten da, eta bentsat kasu honetan ere, beste behin badaukagu ez, itxaropen bide berri bat ireki zegula, ahanzturatik berreskuratu nahi ditugun historio, pertsona eta historia gertakari guzti horiek, ez? 100 gora historia, baina esan da bezala bakoitza bere historiarekin, historio ezberdinak, anitzak, amankomunean borroka antifasista. Baina atzean nahi adina daska, ez? Bai, hori da. Bakoitza bere izena biztena zuen, bere ibilbidea, bere familia, bere lagunak, eta hori guztiari gara pixkana ateratzen, aletzen nolabait esatearren, ez? 100 gora, 120, 130, 100 gora izena bizen ditugu da bilduta, inkluso euren ibilbideak ere bai nola etorri ziren gurera, abuztuaren 8, 10, 12 etorriko ziren lehengoak, nola etorri ziren taldeka, ez? Orain arte pentsatzen zelako, orain arte historiografiak kalkulatzen zuen 60, 80 bat zeudela, baina bazirudien bakan batzu zirela, nola baita esatearren bakarrik etorri zirela, antolakuntzari gabe, ideologia zehatzi gabe, edo nahi zehatzi gabe, ezta? Etorri zirela abentura zale gisa, eta ez demostratzen nahi da, ikerketa honek ere, nola olako persona hauek antolatuta zeuden, eta etortzen ziren oso argi zeukaten gauza batera, faxismoan aurka borrokatzera, demokraziaren alde, eta askatasunen alde. Eta Itzol, hor argi geratzen da, alerta bat ere bazegoela, 1926ko abuztua aipatu da Aitorrek, nolabait internazionalismoa ari zen, nazioartera begira zegokion bezala, eta prest segituan borrokarako. Bai, noski, Europan ja faxismoaren gorakadako 30. hamarkadan ja goia jotzen ari zen, eta ona etorri ziren horiek bazekiten hemen mundu gerratearen aurrekari beti aipatzen da, ez? Campo de pruebas bat izango balitz bezala, eta beraiek ere borroka honen parte izan nahi zutela, pixkat faxismoa gelditu bazekitelako gero Europan onelako beste adibideak gertalitezkela, eta hala gertatu zen. Gainera, gutunetan inkluso, beraiek aipatzen dute, Abraham Gostinsi, gero aipatuko dugun batek ondo esaten du, ez dutela begirale soiak izan nahi, bertara etorren nahi zutela, ona etorren nahi zutela, borrokatzera eta esku hartzera, ez? Horria demostratzen nahi dira motibo bat, xede bat edo zio bat, ez nola besatarren. Bizitza anitzak atzean, jatorriare anitza zen, nondik iristen ziren bereziki edo? Guk identifikatuta dauzkagunak, Frantzia, Belgika, Aitor, bestela zuk gero buelta eman, Frantzia, Belgika, Italia, Suitza, Polonia, Alemania, Austria, Kanada ere bai, baten bat, solte, bai. Eta... Bai, horiek izan dian, dozen erdi bat gutxi gora bera, alegia anitza, bai. Beraz, baziren. Eta historio horietan batzuk bereziki atentzio eman dute. Gaur pegilekuna lankideak, amarretako lekuko pasatze horretan, izo inigo, galdetu Aitzol eta Aitorri Ester Ziberberren inguruan, estutxaren inguruan. Bai, estutxaren zoragarria da, izugarrizko. Guretzat izan da pixka bat, abia puntua, ez nola besaterren, emakume bakarra momentuz dokumentatuta, ona etorritakoa, gurera etorritako Euskal Herrira borrokara, voluntario gisa atzerritarra, bera judutarra zan, komunista eta poloniarra. 20 urte gutxirekin, medikuntza ikasten ari zela Belgikan, estatu kolpea ematen dute faxistek Espainian, eta berak, behatza altxatzen du. Hala esaten du gaina bere testigantzetan, bere semeak eskatu zion amari hil baino lehenago, semea da George Waisan, liburua bidazteko eskatu zion amari hil baino lehenago idatze zala, testu batzuk orduan dakigu lehenengo pertsonan bere amak esplikatuta nola izan zen ibilbide guztia, ez? Eta gurean
zoragarria da Euskadin daukan ibilbide borrokalaria. Zoragarria, impactantea eta oso deigarria. Emakume bakarra momentuz, dakigula, akaso baten bat gehiago egongo zen, baina momentuz dokumentatuta lehenengo egunetik, abuztutik bertatik nola etorri zen, nola metraiadore bat heldu behar izan zuen, bera mediku bezala etorri zen, oso deigarria da bizitza salbatzea etorri zala, bere dizkide batekin, Abraham Gostinskirekin, baita judutarra, baita 20 piko urte zituen, komunista ere bai, eta bueno, bien arteko ibilbide zoragarri hori oso potentea da gurean bukatu zuen, bueno, emakumeak Durangoko bonbardaketaren lekuko izan zen, bertan egon ziren fusilamenduak ere ikusi zituen eta kontatzen du lehenengo persona nolakoa izan zen kontu hori, esaten du ere bai, orain badakit zer den gerla, ezta, fusilamenduak ikusi ondoren, Legution Araban zegoela ere zauritzen dute, Villarrealgo bataia ospetsuan Eusko Jaurlaritzak harrapatu naizula berriz ere Gasteiz, eta bertan erizain zela, gudari bat hartatzen nahi zela, beso batean zauritu zuten, eta egunkari baten ere aterazan zauritu emakumea, izugarria. Eta bukatzen du, Bilbon, mujer izeneko aldizkari antifascista eta feminista batean korresponsal, erreportari. Atera kontuak, izugarria. Ibilbidea ja bakarrik gurean, zoragarria da. Eta orain dokumental bat egiten ari gara, horren inguruan, batez ere gurean, gero ja erresistentzian ere aritu zen nazien aurka, bukatu zuen konzentrazio esparru batean, esterminio zelai baten ere izugarria, baina guk gurean oain zentratuta dokumental batean ari gara, are audiovisual produktorearekin eta jotake, baina ekimena zabala da. Bai, ekimena oso da zabala. Horrelako kasuetan aitzole, Ester Ziberberg estutxaren inguruan ari gara, euren iraganetan zertzegoen, pentsatzen dut, ikerketa hori egingo zenutela ere, ez? Ona iritsi dira, baina aurretik zertzegoen, ze militantziatan zegoen jende hori, nola zegoen saretuta, nola lortzen da eunda luze pertsona, batean ez, hain erreakzio azkarrean Euskal Herria iristea borrokatzera. Kasu hauetan, gehienak edo behintzat identifikatuta dauzkagunak internazional komunistaren barnean kokatzen ziren, Estera Zilberberg, Gotiski eta Belgikoko taldeak bertan baseuden, Belgikako alderdi, langileriaren alderdi barru horretan, eta beraiek basekiten, beraiek klandestinitate gora zertzen, armak egitza zertzen, propaganda, agitazio eta propaganda hori guztia zertzen, baina denak kaldo de kultibo hortan arituak ziren, izan Belgikan beste batzuk Alemanian Alemania naziak indarrean zeuden. Italian zer esanik ez, Mussolinirekin, dana bai. Gehintxuenak erbestean, ez? Askotasko erbestean zeuden persona prestuak ziren. Beste batzuk ez, baina bazutela pixkat konpromesu edo militantzia antifascista klandestino horietatik, eta beste hainbat ere ez dugun aipatu ere, lehenengo gerrate mundialean ere borroketan arituak, nagusiki frantziar jatorrikoak, baina badaude ere hori aurretiko esperientzia militar hori ere bazutenak. Alegia, jende prestua zen eta bazekiten zertara zetozen. Konparatuta, hori niri borrokalei gudari bizar batek esaten zidan, Mateo Balbuenak esaten zidan, voluntade edo energia edo gogo eta disiplina handiagoa zutela. Atzerritar hauek konparatuta hemengoekin, ez da? Ja, prestuak eta beste ibilbide borrokalei bat zeukaterako. Errex uztartu ziren, euren indarrak, euren erresistentzia hori eta bertan zegoena, akaso jakituria gutxiagoko erresistentzia hura? Normalean egia da, atzerri edo nazioarteko internazionalista hauek, beraien bataioi edo komando txikietan antolatzen zirela, gero egia da aurrerago, adibidez, bataion perezagua batean ere nahastu egin ziren, Eusko Gudarostearen barruan ere, bazegon Europa bataioi motorizatua, Europa nomenklatura jarri zioten, bertan segolako internazionalisten sare edo egun gehiena, eta lagino horren lehenengo asteetan behintzat Gipuzkoari dagokionez modu autonomoan edo behintzat beraiek beraien antolakuntzaren kabuz funtzionatzen zuten, gero egia da urritik aurrera eta Eusko Gudarostearen sortzearekin eta bataioi horietan batzen edo multzokatzen zituztela, orduan lehenengo asteetan ustartze hori ez da horre normala, adibidez, Irungo frontean Irungo frontean denak nahiko modu antolatuan zeuden nastuak, batzuk puntxan, beste batzuk erlaitzen, eta hor ematen da heterogeneitate hori, baina gero urritik aurrera Eusko Gudarostea sortzearekin hor dena unifikatzen da, ez? Aitor, aipatu duzu, aste hauetan, ikerketa honek, ikerketa hildo berriak ere zabalditzakela horregatik aipatzen nuen lehen, ez? Infinitoa edo amaiezin izan daiteken ikerketa batean ari garela. Kasu honetan,
ari gara, 36an iritsi ziren, voluntario internazionalista hoien inguruan, 36an iritsi ziren, historia asko atzetik eta historia hoitako batzuk aletuko ditugu, baina nolabait ikerketa kontestu zabala hori zein da, nondik abiatuta, iritsi zarete zehaztasun hauetara edo. Bai, gogoan dut, orain dela urte asko, 2015an nola Miguel Usabiak atera zuen Flores de la República izenekoa, eta bertan ja aipatzen ditu hainbat internazionalista, bertan ja zantzu batzuk ematen dizkigu, eta horrekin piztu zitzaigun nola esatearen bide berri bat, ez da, zen internazionalista gura jende atzerritarra, zer da, antolatuta gainera, oso ideologia zehaz batzuekin, gogo nahi batzuekin, eta bueno, ari tiraka ondoren, Aitzolak eta biok erakusketa bat antolatu genuen Gipuzkoako Foru Aldundiarekin 2019an okerezpa naiz, eta Salamankan ari ginela ikertzen, ikerketan bertan bidera ateratzen ditzaizkigun izen gehiago, atzerritaren izen gehiago. Eta niko gogoan dut esaten niola Aitzori, hau, nola da posible izen gehiago? Bueno, junginean biltzen, ondoren pandemia etorri zen, pikutara joan zen dena, eta ondoren pandemia pasa ondoren, orain konturatzen ginen, inorketzuela hori aztertu, inorketzuela hori ondo ikertu. Orduan esan genuen, honi heldu behar diogu, gogor eta tinko, guazen anzturatik ateratzea hauek guztiak, eta aldegun gehiena berreskuratzera, gaurkotzera. Historia txiki horietan, aipatu dugu Estutxarena, hor dokumental bat ari zarete osatzen, liburu horrek ere Albertaniaren eskutik izango du, ez dakit 2026rako edo euskerazko bertsioa. Hori da, gure helburua da, esan dizuan bezala, ekimen baten, hainbat ekimen dauden, beste ideia zabalago baten pean egotea, eta zentzu horretan bai, nahi dugu Estutxa gazteleraz, euskara itzuli, semea ere bai, semeak 83 urte ditu antxe bertan, Estutxaren semeak, Parisen bizi da, George Waisan, oso tipo inteligentea, oso konstiente da, bere amak egin zuenaz, eta Euskal Herrian, saiatzen ari garena ez, berreskuratzen bere amaren historia, eta berriz idatzi du liburua, esaterren konpondu ditu gauza batzuk, zuzendu ditu gauza batzuk, eta pasa digu berriz ere bertsio gaurkotu bat, eta hori, ari gara oentxe bertan. Gainea, itzaurrean eskerrak emate ditu, Euskal Herria buruz aipatzen du, nola mugimendu hau sortu. Azkenean, Aitzol eta biok hemen nola esaterren bozera maile batzuk, gure atzean ere bai jende asko dago laguntzen, bolondrez moduan, pixka bat, Estutxak, Jorsek eta jende guztiak egin duen bezala, bolondrez gisa, taldeetan antolatuta bultzatzen, helburu baten alde gauza bera da, haure bai. Eta hori da pixka bat helburua. Ateratzea, berreskuratzea, bai Estutxa, eta bai atzerritar hauek guztiak. Torri ziren doainik, voluntarioki, asko eta asko hemen hil ziren, uste merezi zutela, ezta. Horre aipatu dituzue azken aste hauetan ere Aitzol Belgikako 3 troskistak, hor bada beste historia, nabarmen edo azpimarragarri horitako bat, ez? Bai, hori Amsterdameko ISG artxibategian topatu genuen, gutun ineditoak ziren, eskuz idatzitarakoak. Hor badaude Luis Boulanger, Pierre Zabitz eta René Pasque troskistak, laugarren internazionalekoak zirenak, eta beraiek oso, guri behintzat atentzioa deitzen zigunez, beraien eskuizkribuetan, nola ze maila politiko, ze maila intelektual, ze maila ideologiko, filosofiko zuten, eta 22 urte zituzten. Hau da, gaur egun pentsa ezina izango zen, edo behintzat gu dugun ikuspuntu hoitatikan, urruti topatzen dugu, ez? Baina beraiek ere abuztuaren azkeneko egunetan ona iritsi ziren, eta irailaren lauean, behin Irun kolpistek okupatzen dutena, Luis Boulangerrek azkeneko gutuna bidaltzen du Belgikora, eta bertan parte ematen du, nola René Pasquek obus batek jotzen duen zuzenean, eta bere gorpua desagertu egin zen. Pierre Zabitz zauritua zegoen ja Tarbesen, eta berak ez duela beste erremediorik euki, Avenida Zubia pasa, eta hemen behintzat, faxismoaren aurkako borroka hoietako esperientzia gertakari bezala kontatzen du, eta kontatzen du ere beraiek irautzaren amets ideologiko edo filosofiko horretan, berak irautza hemen ez zuela ikusi, berak ikusi zuela gehiago erresistentzia militar bat kolpisten aurka, baina irautza hori ez zuela ikusi, eta egia da, kuriosoa da ere, nola beraiek Andreu Nin politikari katalanari ere, gutunak zuzenean idazten zizioten, eta bazuten erlazio zuzen hori, baina beraiek testigantza hori ematerakoan, balioan jartzen dutela erresistentzia, esate dute beraiek gaindituak zeudela, armamenturik eta muniziorik ia gabe, antolakuntza falta, eta kontran zutenak, azken finean, beraiek profesional militarrak zirenak,
haien aurka borrokatzea ia ezinezkoa zela, eta beraiek beranduago, gero Katalunian iraultza egiten edo saiatuko zerabandik ere, beraien amets idiliko hoietan ere tinko jarraitzen zutela, ez? Egia da, garaiko giroaren, testu inguruaren, oso adibide garbiak eta potenteak direla, ez da nola deskribatzen duten dena euren gutunetan, garai hortan zeukaten prosarekin hori askotan aipatu dugu, garai hortan zeukaten poesia moduan idazteko edo, lilura horrekin ez. Ze garrantzitsua resistentzia oraino, ze garrantzitsua ere testigantza horiek jaso izana, utzi izana, ari ginen gaur esaten ez, filateliaren nazioarteko eguna dela ez, gutun horiek, posto horiek, ze garrantzitsuak izan diren pixkat, zuen ikerketa hobek osatzeko, lan hori nolabait irudikatzeko eta visualizatzeko zer izan zen, ez? Bai, oso garrantzitsua dira, eta zentzu horretan horregatik egin nahi genion herritarrei, jendarteari eskaera, ez? Dokumentuak, argazkiak, inkluso testigantzak, ez? Oso konstiente garelako, ezin garela gauza guztietara heldu, baina behintzat bai eskatu, ariren bat berriz ere tiratzeko, edo bide berriak urratzeko, dokumentuak, testigantzak, inoiz ez dakizulako, herritarrek eduki dezaketen pistatxoak, zertzeladak. Bai, funtsezkoa, ikerketa horrelako, ikerketa baterako, gutunak, dokumentuak, inkluso testigantzak funtsezkoa dira. Horre, aipatzen ari garen honetan, badago aitzola adibidez, nire aitona kontatu zidan behin egontzela eta arek eta beste hortik abiatuta dokumentu fisikoagoetara eta bestela baino askotan ez, ahoz transmititu diren testigantza horiek ere zuentzat baliozkoa dira. Bai, eta gehienak edo topatu genitzazken bakan horiek ahozko memoria edo ahozko transmisioetatik etorriko dira. Oso zaila da, familia edo esparru pribatu baten barnean horrelako dokumentuak topatzea, baina izan daiteke, adibidez, badakigu helgetan belgen posizio bat bazegoela horra metralladora batekin, Irunen ibili zirela, Andoainen ere, ordan badauzkagu lagin txiki batzuk, eta igual bertako baserrietan edo bizi izandakoak, hoien oroitzapen edo lagintxoren bat eukitzea gaur egun ere, badakigu ere berandu gabiltzala, hurren urtean 80. urte hurren beteko da, ezakit belaunaldiak 2 edo gutxienez 3. belaunaldiaren bidean goaz, berandu goaz, baina seguraski oraindik ere zertzeladaren bat edo topa genezake bide honetan. Bai, azkenean Fred Behrens idazleak ere esaten zuen, historia txikiak askotan historia handian eragiten duela eta frankotan inkluso zehaztu, berak aipatzen zuela determina zehazten dula, hori nahi dugu honekin guztiarekin ere historia txikiek, letra larrizko historia hori ere eragitea hortan. Askotan, informazio hauek ere hiriburuetan egon daitezke, baina landaren moan ere asko izan dira, ez? Nik gogoan dut hemen kontatuta, ez? Nola han bomberenea denaren gaineko auzoetan eta hor el francés izeniko tipoa zegoela, eta hori ibilitakoa zela brigadista eta internazionalista, eta nola etortzen ziren Frantziara bidean ere iesi eta korronte elektrikoaren kablei jarraiki nola iritsi zitezkeen, eta askotan, baserri giro eta landaren horietan ez gertatzen zirela, pixkate ilunago, pixkate itzalago zebiltzan ibilbide horietan informazio horiek, ez beraz, horrelakoak dituenak edo ekar ditzala eta konta iguzen nola jarri baroten zuekin ere harremanetan zeinen bidea. Hori da, telefono bat jarri dugu martxan eta eraberean ere e-mail bat, telefonoa litzateke, irakurrezake? Telefonoa litzateke 665-722-722, errepikatuko dut, 665-722-722, eta e-maila oso horreixa internazionalistak, euskeraz, @gmail.com. Ados, eta askotan esaten dugun bezala entzuleok, momentuan ezin baduzue hau barneratu, askotan egiten duzu eta ondo egiten duzu. Gure txatera, gure e-mailera, gure informazio bidetara idatzia izue lenguan irratian, eguerdi partean aritu ziren internazionalisten inguruan, eta nik badaukat, gu jarriko zaituztegu Aitzol eta Aitorrekin harremanetan, eta hartara zuen informazio hori ere eurengana iritsi daiteke. Aitor eta Aitzol, baditugu minutu batzuk azken hausnarketaren bat egin nahi baduzu, ikusi dute Aitor Arna sartzen eta pentsatu dut, honek badu oraindik zerbait esateko. Bai, esan nahi nuen uste dute merezi duela, ez da lan hau egitea zergatik, beste gutun hauetako batean, Kabran Gostinskik aipatzen zuelako, pasionari ere idazten dio gutun bat, eta lehenik eta behin esaten duena da, Euskadiko borrokalarietako bat nauzu. Eta irutzen zaigu oso potentea dela zergatik, bera bere burua gure
daukalako, ez? Hemengoa, Euskadiko borrokaleietako bat nauzu, hori itzen zaigu. Horregatik bakarrik, ja merezi dutela, ez? Berreskurapen hori, oroimenarena, gure tartasunera ekartzea gaur egun ere bai, ez? Merezi duelako, ahazturan zeuden horiek, gure egitea, gure Euskadiko borrokalarien arteko beste batzu bezala, ez? Aitor Azurki eta Aitzola Arroyo, plazer bat izan da zuekin bigarren kafe hau hartzea. Aipatu dugu, ozeano zabal batean hemen, adaxka batzuk ari garela nolabait aletzen, eta uste dut aukera emango digula, behintzat Aitzolentzat beste kafe bat hartzeko, badakigulako Aitorrek ez dituela gustoko, baina plazera sartuko zaituztegu, ikerketak aurrera egiten jarraitzen duen enean, eta informazio berriak dozkezuen enean, ze benetan liruragarria egiten zaigu egiten ari zareten lan hau. Ozeanotik zeru izartira, izarra zen eta internazionalismoaren simboloa. Eskerrik asko bikote. Eskerrik asko zuri. Du ariztiak, zerrote du honetik gaiztiak, eta zer txarretik ongiak. Minek ez aldu mine materik, nori egiten dio kalterik. Aritzaren memoriak. Askofobiak, gorrotoak dauzka itxuegi, isilik dago aritxulegi, ez daukagatzik ogiak. Naizainak lurretik erauzirik, jarraituko du beti bizirik. Aritzaren memoria. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Bingen Zupiria segurtasun sailburuak arrazoizkotzat ikusten du Errekalden foam bala bidez ertzaintzak zauritu zuen gaztearen salaketa. La documentación aportada por el denunciante parece reflejar los hechos denunciados. Zalo, adiola, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok, argi esan du barrabila galdu zuen gaztea zegoen inguruan ez zegoela istilurik. En la zona en la que se encontraba el denunciante presuntamente no se estaban produciendo incidentes. Espero bezala fumata beltza izan da kapera Sistinotik irten den lehena beltza oiuekin hartu dute Done Petri plazan elkartu direnek.
Gaur 4 bozketa izango dira, goizean 2 eta arratsaldean beste 2, baina nahikoa gehiengorik ez badago 2 kolpe izango dira. Goizeko bozketen ostean eta arratsaldekoak eta gero. О Второй мировой войне пытаются исказить. Она мешает тем, кто привык... Eta hemengo hau Vladimir Putin dugu, gaur 80 urte bete dira Sobietar Batasunak naziak Berlinen bertan garaitu zituela, gaur garaipenaren eguna da. Стало предателей и пособников гитлеровцев. Eta honen baitan urtero legez maiatzak 8an desfilea burutu dute, Vladimir Putinek hitzartzea ere izan du, eta une honetan esango dugu, desfilea bukatua dagoela, lore eskaintza egiten egongo dira, azken lore eskaintza egiten egongo dira, seguru aski Moskuko garaipenaren plazan, plaza gorriaren alboan, baina testuinguru honetan ere euskal ikutu bat aipatuko dugu. 1936ko gerran Sobietar Batasunera ihes egin zuten aurren senide eta gertukoek Gernikako arbolaren 2 kimu landatu dituzte Moskun, Bigarren Mundu Gerran armada gorria naziak borrokatu zituen erbesteratuak oroitarazteko. Eta naziartetik ere beste ohartarazpen bat, gutxienez 31 hildako eragin ditu Indiak Pakistanen egindako azken erasoak, azken honetako gobernuaren arabera, artilleria, bombardaketak eta dronak baliatu ditu New Delhik nazioarteak gerra ekiditeko eskatu du. Eta gurera itzuliaz esango dugu, Aitor Esteban eta Eneko Andezak abiadura handiko trena ala estatus berriari buruz hitz egitea saihestu dute, EAJ eta PSren exekutibak berriztatu esteko lehenbiziko bilkuran. Harremana aro berrian sartu dela esan du Aitor Estebanek eta normaltasuna dela nagusi Eneko Anduezak. Baina ondino, bide luzea geratzen da. 3 partiduek direla, gauza delikatuak adostu behar direla, eta ez da erreza. Neure alegina izango da aurrera atara daitzen, baina arrakastatzua izateko, diskrezioa beharrezkoa da. Yo creo que en estas cuestiones lo más prudente es la discreción, ¿no? Yo creo que tiempo tendremos para seguir avanzando, pero la sensación que tengo yo mismo es que todavía queda muchísimo por hablar y muchísimo por trabajar. Eta Araban eta Bizkaian egin bezala, Gipuzkoako batzar nagusiek, EAJ, PS eta Elkarrekin Podemosek proposaturiko ikutu fiskalak onartu dituzte. EH Bilduk mugatutzat jo du erreforma, ogasunaren diru bilketa 235 milioi eurotan murriztuko delakoan. EH Bildutik euskal gizarteari eta ekonomiari segurtasuna emango dion zerga erreforma bat proposatu eta defendatu dugu. Errenta baxuek jasotzen ez dituzten laguntza jaso ditzaten, eta errenta altuek ordaindu behar dutena ordaindu dezaten. Gura proposamenekin urtero 900 milioi eurotan handituko litzateke euskal administrazioen inbertsio publikoa. Eta kirol kontuetan, gaurkoan zita nagusi Atletikena izango da. Bilbon bertan jokatuko den Europa Ligako finalerako txartela lortzeko aukera du Atletikek, joaneko huts eta 3ko mingarria jasostean, buelta emateko eguna du zaila hoiei. No es fácil, sabemos que es complicado porque el resultado que tenemos es adverso, pero esto es fútbol, cualquier cosa puede pasar y nosotros siempre esperamos. 9:00 dute hitzordua Old Trafforden, Manchesterren aurka eta Naiz Irratiaren eskutik zuzenean bizitzeko aukera izango duzue 9:00 laurden gutxiagotatik aurrera. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Errepidetan nabarmentzeko jazoerarik? Lasai ditugu errepideak Pegi. Ederto, eguraldiari dagokionez nabarmenduko dugu, goiz honetan temperatura freskoak eta lainoak dauzkagula. Une honetan, temperaturari freskoenak Gasteiz inguruan dauzkagu, 6 gradurekin, Bilbon berriz eta Iruñan ere 9 gradu. Une honetan, 10 gradu Donibane Garazin eta 11 gradu Donostia, Maule eta Baionan. Eguraldiaren ondik norako guztiak Ikerri Barluzeak. Ezegonkortasun puntu batekin jarraituko dugu ostegun honetan ere. Goizean goiz ostarte batzuk izango dira zeruan, beti ere zabalagoak izango dira ostarte hauek, lurraldearen ego isurialda, baina kantauri isurialdean ere ostarte politak izango dira. Hala ere goizean zehar berriz ere hodeiak ugaritzen joango dira, eta eguerdi alderako zerua estalisemarrik geratuko da eta hodeigunak trinkoagoak izango dira kantauriar isurialdean. Arratsaldeko lehen orduetan zaparadatxo batzuk emango dira, gehien bat kantauriar isurialdean botako du eta mendi inguruetan, uneren batean gainera ekaizkutsuko zaparradaren bat baztertu gabe, Araba eta Nafarroa erdialdean ere zaparrada isolaturen bat emango da, baina asko zeuri gutxiago izango da, eta hegoaldean aldiz ateri eutxiko dio. Azken orduetan lurralde osoan atertu eta ostarteak irekiko dira.
Haizeak goizean aldakor xamar joko du, goiz erditik aurrera iparraldetik finkatuko da, temperatura minimoek behera ingo dute eta goiz hotza izango da, 1 eta 9 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maximoak aldiz, zertxo bada ere, gora ingo dute, Kantauri Xurialdean 15 eta 18 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego Xurian 16 eta 21 gradu bitartean, gaurkoan temperatura freskonak Kantauri Xurialdearen barnealdean eta Atu Xamardun lekuetan emango dira, eta altuenak aldiz, Herriberan. Larraitz Zotazo teknika maiatzak 8 dugu osteguna, garaipenaren eguna. Erri urratx maiatzaren 11an senpereko aintziran. Ezpalak Olatz Salvador, Kukai, Suni, Dupla, Maskak, Ingot, Pontspailazoa, Mirabe, Pielete tokiko gunea eta askoz gehiago. Maiatzaren 11an denok senperera, denok erri urratxera. Eman sustengoa sehaskari. Xetasun guztiak erriurratx.eus webgunean. Alkainen, hainbeste gustatzen zaizkigu dutxako manparak non hilabete osoa eskaini baitiegu. Zatoz orain Alkainera dutxako manparen hilabetea ospatzera. Zuk aukeratu dutxako manpara eredua eta guk neurketak egin garraiatu eta zure etxean doan instalatzen dugu. Hilabete honetan bakarrik dutxako manparen hilabetea da. Astigarragako Alkainen eta Hondarribiko Alkainen soilik. Bai, Alkainen. Informazioaren aria. Bingen Zupiria segurtasun sailburuak arrazoizkotzat ikusten du Errekalden foam bala bitartez ertzaintzak zauritu zuen gaztearen salaketa. Argi esan du barrabila galdu zuen gaztea zegoen inguruan etzegoela istilurik. Segurtasun sailak behin-behineko 3 ondorio plazaratu ditu Legebiltzarreko segurtasun batzordean. Bertan Bingen Zupiriak onartu du salatzaileak aurkeztutako dokumentazioan salatutako gertakariak islatuak daudela. La documentación aportada por el denunciante parece reflejar los hechos denunciados. Halaber, ondorioztatutzat utzi du tiroa jaso zuen gaztearen inguruan, ustez ez zela istilurik izan. En la zona en la que se encontraba el denunciante presuntamente no se estaban produciendo incidentes. Gainera, argi du salatzaileak irismen laburreko foam jaurtigai baten kolpea jaso zuela. El denunciante recibió el impacto de un proyectil FOAM de corto alcance. Por tanto, en principio, el arma con el que se disparó es un lanzador de 40 milímetros utilizado para este tipo de proyectiles por parte de la Ertzaintza. Gorka Ortiz de Ginea, EH Bilduko legebiltzarkidea galdetuta, Bingen Zupiriak esan du 40 kamera zeudela Ertzaintzen artean banatua, baina batean ere etzela gertatutakoa grabatu. 40 bodikam egon ziren operazio horretan, danan irudiak ikusi dira eta bakar batean ez da agertu salatzaileak salatu duen egoera hau. Baina horrek ez du besterik esan nahi. Sailburuak legebiltzarrarekin eta herritarrekin duen gardentasunarekiko konpromisoaren zati gisa aurkeztu du agerraldia eta esan du Ertzaintzak indarra erabiltzeko legitimazioa duela gizartearen aldetik, baina indarra ezin dela indarkeria bilakatu. Bere posizio aurkezteko adibidetzat jarri du asteburu honetan hedabideetan argitaratu den elkarrizketa bat. Eraso bat sufritu duen persona bati egindako elkarrizketa bada. Eta elkarrizketa horretan persona horrek esaten du ezin ditugula normalizatu egoera batzuk eta gertaera batzuk. Eta hori esan du eraso bat jasan ondoren. Eta ezin dugu normalizatu legez kanpo dagoena legezkoa baliz bezala interpretatzea. Horrek ondorioak dituelako, eraguzietakoak. Eta ezin dugu normalizatu gaizki egindako gauzak gertatzea. Hori da nire jarreraren abiapuntua. Eta baita ere, Ertzaintzaren partetik jakin dugu, 2023 urteaz geroztik, 184 alditan egin duela tiro Euskal Poliziak. Horietako 14 pertsonen aurka izan dira, ia denak foam balekin. Euskal Herria Bilduk azken 10 urteetan Ertzaintzak izan duen su-armen erabilerari buruzko informazioa eskatu du. Segurtasun sailak berriz 2023 urtea eta 2025 urteko lehen hiruhilekoaren arteko informazioa helarazi du. Guztira 184 alditan baliatu dituzte su-armak eta hauetako 19 alditan pertsonen aurka baliatu dira, kasu bakarrean izan ezik. Foam balak erabili dituzte polizia agenteek. Sailak ez du pertsonen aurkako tiruen ondorioen berri
bai ez dutelako pertsona jo, ala ez dutelako medikuen txostenik eskura. Segurtasun sailaren arabera, foanbalak desordena publikoi aurre egiteko erabili dira, naiz eta kasu batzuetan pertsonak atxikitzeko ere baliatu diren. Adierazgarria da martxoaren 30 honetako Bilboko kasu bat. Arazo psikiatrikoak zituen pertsona bati aurre egin zion ertzaintzak, labana bat zuen eskuan eta 5 foanbala tiro jaso zituen. Txostenean eskopetaz egindako jaurtiketa bat ere jaso du. Lakuak derion izan zen, lapurreta egin ostean iesean zioan auto baten gurpilari egin zioten tiro. Ñabardura garrantzitsua da, araudiaren arabera poliziek ezin baitute tiro egin euren burua edo hirugarrena arriskuan ez badago. Ezin dute tirorik egin inor beldurtzeko edo iesari jo dion norbait atxilotzeko. Animaliei dagokionez, 165 interbentziotan baliatu dituzte suzko armak poliziek, zauritutako animaliak akatzeko ala errepidetan arriskua sortu zutelako. Informazioaren aria. Goizeko 8:11, arlo politikotik nabarmenduko dugu ere Aitor Esteban eta Eneko Anduezak abiadura handiko trena ala estatus berriari buruz hitz egitea saiestu dutela, EAJ eta PSren exekutibak berriztatu osteko lehenbiziko bileran. Harremana aro berrian sartu dela esan du Aitor Estebanek eta normaltasuna dela nagusi Anduezak. Abiadura handiko trenaren konexioaren arira ikamika izan da bien artean eta industriaren egoera baitan ere, Madrilgo politika eta hitzaldia izan dituzte ahotan. Autogobernuaz ez dute hitz egin, baina kazetarien aurrean diskrezioaz aritu dira. Aurrera pausuak emon dire, baina ondino bide luzea geratzen da. 3 partiduek direla, gauza delikatuak adostu behar direla, eta ez da erreza neure alegina izango da aurrera. PSko buruak ere diskrezio eskatu du, EAJ eta PS ardatza direla nabarmendu du, eta oposizioko alderdiek nolabait erabaki beharko dutela gobernu ekintzarekin bat egiten duten ala ez. Yo creo que en estas cuestiones lo más prudente es la discreción, ¿no? Yo creo que tiempo tendremos para seguir avanzando, pero la sensación que tengo yo mismo es que todavía queda muchísimo por hablar y muchísimo por trabajar. Abiadura handiko trenaren loturari dagokionez sortutako polemikari eta Anduezak Imanol Pradales lehendakariari egindako kritikari buruz PSko idazkari nagusiak azpimarratu du, elementu honen baitan aferak erabat konponduak daudela. Gipuzkoan berriz onartu egin dute erreforma fiskala, Araba eta Bizkaian bezala, Batzar Nagusiek EAJ, PS eta Elkarrekin Podemosek proposatutako ikutu fiskalak onartu dituzte. EH Bilduk mugatutzat jo du erreforma, ogasunaren diru bilketa 235 milioi eurotan murriztuko delakoan. Erreforma atzera eraginarekin aplikatuko da. 2025 urteak lehen eguna abiapuntu izango duelarik. Itziarragirre ogasun eta finantza diputatuak aldarrikatu du erreformak 330.000 zergaduni mesede egingo diela. Pertsonei zuzendutako erreforma da. Gaur egungo gizarteak dituen erronkei aurre egiten diena. Pertsona zaurgarriak babestuko dituena. Etxebizitzaren arazo larriari irtenbideak emateko lagungarri izango dena. Aritz Perez Euskal Herria Bilduko batzarkideak kritikatu du Euskal Herrian beneteko erreforma fiskala ukatu dutenek azalpenak eman behar dizkietela Euskal Herritarrei, diru-kutxa publikoek 235.000 milioi euro gutxiago jasoko baitituzte zerbitzu publikoetarako. EH Bildutik Euskal Gizarteari eta ekonomiari segurtasuna emango dion zerga erreforma bat proposatu eta defendatu dugu. Errenta baxuek jasotzen ez dituzten laguntza jaso ditzaten, eta errenta altuek ordaindu behar dutena ordaindu dezaten. Gura proposamenekin urtero 900 milioi eurotan handituko litzateke Euskal Administrazioen inbertsio publikoa. 900 milioi euro urtero osakidetzan, zainketetan edo industria politiketan aro berri bati ekiteko. Horri egingo diozue uko gaurkoan. Bere iritziz egindako aldaketek tratu privilegiatu ematen diete errenta handiei langilentzako laguntzak ukatzen dituzten bitartean. Mikel Lezama PPT taldeko bozeramaileak berriz EAJaren interesei soilik erantzuten dien erreformak izango dituen ondorioak deitoratu ditu. Aitzitik Miren Etxebeste Elkarrekin Podemoseko ordezkariak autonomia erkidegoan ehundutako akordio ona defendatu du, bere kalkuluen arabera Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleen 40% egoera hobetuko duten zerga ukituekin.
Zerga erreformarako foru arau honetan, Podemos alduguren aldetik egin dugun ekarpena nabarmena izan da, gure ustez, eta zuzeneko lotura dauka ezkerretik defendatzen ditugun helburuekin. Bere aldetik, Jesus Zaballos PSeko batzarkideak EH Bilduri eta PPri eskatu die herritarrak gezurrezko diskurtsoekin engainatzeari uzteko. Pero lamentablemente hemos podido comprobar cómo el Partido Popular y como EH Bildu ya tenían claro desde un principio cuál era su modelo fiscal de referencia. Para los populares, el modelo de la señora Ayuso que está aplicando en Madrid y para los abertzales, pues el modelo navarro. Lo hicieron. Eta aipatuko dugu ere arlo politikotik osasun ituneko adituek lehen 8 ildo estrategikoak aurkeztu dituztela, hamaiko kidek dokumentuak aztertzeko denbora eskatu dute eta heldu den astean berriro bilduko dira. Martxoan eta apirilean zehar 8 lantaldek landutakoa aztertu dute eta zehaztasun askorik gabe talentua erakartzeko neurriak onartu dituzte oraingoz. Josune Erretegi Osakidetzako giza baliabideetako arduraduna da. Aipatu ditugu ez konkretuki, baina bai ongizatea fisikoa, mentala, konziliazioa, alde hortatik, ja zigara telelana proiektu batekin Osakidetzan, baina gehiago jun berdegu. Soldata zarago bestelako pizgarriak jarriko dituzte plantilla gaztetzeko arduradunen esklusibitatea meritu gisa kontuan hartzea ere aurre ikusten da. Bileraren ostean, orain arte egindako bidea txalotu du Alberto Martínez Osasun Sailburuak. Iremos viendo en qué momento y en qué plazos, eso será nuestra línea de acción. También les digo que el pacto no es un elemento que acabe en junio, que estará abierto de forma continua. Cuando acabe la última reunión de junio estableceremos el calendario de la próxima revisión, porque el pacto tiene que ser un elemento vivo que vaya adaptando a los cambios de la sociedad. Datozen asteetan ildo estrategikoak istea espero da eta ondoren jasotako estrategia kontuan hartuta neurriak hartu beharko ditu Lakuako gobernuak. Hezkuntza arloan berriz, ostegun honetan lehenbiziko bilkura izango dute Lakuako hezkuntza sailak eta sindikatuak, helduden asteko greba segida hasi aurretik. Hain zuzen, testuinguru honetan gatazka ixten saiatuko dira eta haserre hartu dute iragarpena langileen ordezkariek eta oposizioko taldeek. Hain zuzen, EH Bilduren ustetan berandu dator deia eta proposamen zehatzik gabe gainera. Ikoitz Arrese EH Bilduko legebiltzarkideak Lakuako hezkuntza sailburu Begoña Pedrosari eskatu dio propaganda eta alde bakartasuna alde batera uzteko. Hezkuntzako egoera ez da ona, ez gaude ondo, euskal hezkuntza ez dago egoera on baten, jaiotze tasaren berakadak, migrazio fluxu berriak eta eskoletan dauden behar berriek konplexutasun handia ekarri diote gure hezkuntza sistemari eta hezkuntza sailak gure ustez ez du behar bestela kalibratu hezkuntza sistemaren baitan dauden profesionalen ezinegona. Gero eta errealitate konplexuagoa bizi da gure ikasgeletan eta kolektibo bat ari da gure ustez aniztasun eta zailtasun guzti horiek edo zailtasun guzti horien karga bere gain hartzen. Goitzeko 8:19 dira. Informazioaren aria. Bizkaiko PSeko batzorde betearazleak espedientea zabaldu eta militantziatik kendu du Pedro Gallego. Joan den astean, Ermuako zinegotzi karguari uko egin zion bikotekidari eraso egin izan egotzita. Ermuko alkate Beatriz Gamizek zinegotziak emateko eskatu zion eta zinegotziak berehala formalizatu zuen hori azken udal batzarrean. Martxoaren 31 bertan PSeko ordezkariak zinegotziarekin harremanetan jarri ziren eta jakinarazi zioten alderdiak zorroztasun handienarekin aplikatuko zituela bere barne funtzionamenduan aurreikusitako ekintzak, hala nora espedientea irekitzea eta militantzia egun horretan bertan etetea. Eta herrien buru jabetza eta bizitza duinak izango dira, emakume mundu martxako aldarri nagusia gazte honetan Euskal Herriko txoko ezberdinetan hainbat ekintza burutuko dituzte, eta hilaren 10ean ekintza nagusia bardetan hasi eta Donostian manifestazio nazional batekin bukatuko da. Lurraren defentsan mundu eta bizitza bizigarriak erdigunean jarri nahi dituzte klima larrialdi bete-betean aurkitzen garen honetan, non baliabide naturalen ustiek eta biodibertsitatearen galera masiboa edota lurren oso abiadura azkarrean gauzatzen ari den. Emakumeon mundu martxatik jendarte eredu horretara bideratzen duten erakunde ekonomiko zein
finantzierioak interpelatuko dituzte eta era berean sistema cis-heteropatriarkal kapitalista eta kolonialista zuzenean begiratzeko beharra mahai gaineratu dute. Hilaren 10ean, larun batean, Bardean hasi eta Donostian amaituko den ekintzan parte hartzeko deia egin dute, tartean Aramaio, Gernika eta Irun eta Hendaia arteko zubitik igaroko dira hainbat ekintza eginez. Ekintza manifestazio nazional batekin amaituko da, Donostiako EASO plazatik 7:30 abiaturik. Eta esako urtegiaren handitze lanek aurrera jarraitzen dute, berriz ere dirutza bideratuko dutelarik, ezpondaren egonkortzea ezin gauzatu dabiltza eta beste 57 milioi euro bideratzea erabaki du Ebroko Konfederazio Hidrografikoak Hala, hasieran aurreikusitako aurrekontua boskoiztu egingo da eta gainkostuak 500 milioi eurotik gorakoak izango dira. Kezkagarria da egoera, eskuineko ezponda egonkortzea ezinezkoa dirudieta, horren adierazgarri gainkostuak. Hormigoia eta dirua ari dira xautzen eta ezpondak mugitzen jarraitzen du. Orain beste 57 milioi euro bideratuko dituzte lan hauetara, lasaitasuna izeneko etxeak zeuden lekuko ezponda da mugitzen ari dena, bere garaian etxe hauek ustu eta eraitsi zituzten segurtasunik ezintzelako bermatu bertan 2014 urtean, orain 11 urte, Rio Aragon taldeak herritarrei iseka egitea dela berriro ere dirutza bideratzea horretan esan du, ez denean segurua amaituko dituztenik lanak ere. Eta bestelako instalakuntza bat, Arraia, Maeztu, Irauriz, Gauna eta Donemiliagako lurretan laminoriak aurkeztutako energia eolikoaren proiektuari ez dio ingurumen baimen eman Lakuako gobernuak. Boletin ofizialak egin du publiko txostena eta aipatu lurretan Aixeindar elkarteak, Iberdrola eta Lakuako gobernuak ezingo du 40 megabatioko parke eolikoa eraiki. Beti ere hilabeteko epea izango du elkarteak helegitea jartzeko parke eolikoa ez, baina Lakuako gobernuak Arraia Maeztun eguzki plaken parke bat eraikitzeko baimena eman dio proiektua moldatu ondoren enpresak. 34 megabatioko potentziako parkeari eman dio ingurumen baimena eta 58 hektarea okupatuko ditu. Informazioaren aria. Kantu hau ez dugu ausaz sartu, gaurkoa garaipenaren eguna da, eta testuinguru honetan esango dugu 1936ko gerran Sobietar Batasunera ihes egin zuten aurren senide eta gertukoek Gernikako arbolaren 2 kimu landatu dituzte Moskun, Bigarren Mundu Gerran armada gorriak, naziak borrokatu zituen erbesteratuak oroitarazteko. Garaipenaren egunaren 80. urteurrenaren bezperan, gerrako aurren senideak, hezkuntza eta kultura arloko ordezkariak, militar erretiratuak eta aritzkimuen lekualdaketaz eta kontserbazioa arduratu ziren funtzionario errusiarrak bertaratu dira ekitaldira besteak beste. Gerrako umeen ordezkari gisa, bertan izan dira Victoria Iglesias eta Moskuko garaipenaren parkean Gernikatik zetozen 2 aritzen landaketan parte hartu du berak ere. Kimuak gerran eroritako Espainiarrei eskainetako kaperaren aurrean landatu dira Moskuko garaipenaren parkean. Bain zuzen bukatuak dira dagoeneko garaipenaren eguneko desfile eta lore eskaintzak plaza horretan bertan. Putinek aliatuak bildu ditu garaipenaren egun honetarako Sobietar Batasunak naziak garaitu zituela oroitarazteko. Asiako buruzagi ugari izan dira ospakizunetan, Errusiaren kanpo politikan mendebaldearekin duen konfrontaziotik kontinente nagusia dena eta Afrikarrak ere izan dira. Errusia haiekin harremanak indartzen saiatzen ari baita lankidetza militarraren bitartez. Hoien artean, Xi Jinping Txinako presidentea nabarmendu behar da, gaur Vladimir Putin Errusiako presidentearekin bilduko baita, Robert Fico Eslovakiako lehen ministro izango da, Europar Batasuneko herrialde bakarra, bertara joango dena, Sobietar Batasuneko hautetsi edota soldadu hori izan ziren eta nazismoaren aurka armada gorrian borrokatu zuten kideak ere bertan izan dira, eta esango dugu ere, Hego Amerikatik nabarmendu direla, Lula da Silva, Miguel Díaz-Canel edota Nicolás Maduro. Goizeko 8:25 dira. Informazioaren aria, naiz irratia. Nazioartetik ere nabarmenduko dugu nola ez espero bezala fumata beltza izan dela kapera Sistinotik irten den lehena, beltza oiuekin hartu dute Done Petri plazan elkartu direnek.
Asteazken arratsalde honetan egin dute Aita Santuberria hautatu behar duten kardinalek lehen bilkura eta baita lehen bozketa ere. Egunean 4 bozketa izango dira, goizean 2 eta arratsaldean beste 2, baina nahikoa gehiengorik ez badago 2 kolpe izango dira. Goizeko bozketaren ostean eta arratsaldekoa eta gero. Hoiek, gaurko kontuak baina gogora ere ekarriko dugu, konklabea bera nola hasi den. Frantzisko Aita Santuaren ondorengo aukeratu beharko duten 133 kardinalak asteazken arratsalde honetan itxi dira Kapera Sixtinoan konklabea abiatzeko. Diego Rabeli liturgiako ospakizunen maisuak ateak ofizialki itxi ondoren. Kardinalek Aita Santuberria hautatzen dutenean irakiko dira berriro. Formula latinez ahoskatu du Rabelik extra homenes denak kanpora, konklabetik kanpoko orori kapera uzteko eskatzeko. Extra homenes. Kapera Sixtinoko zurezko atetzarrak 2 guardia suitzarrek zainduak asteazken arratsaldeko 6 laurden gutxiagotan itxi dira. Barruan hautesleak geratu dira, Raniero Cantalamessa predikari kaputxinoarekin, zeinak gogoeta bat ahoskatu baitu kaperatik irten eta horiek bakarrik utzi aurretik. Une horretatik aurrera 80 urte baino gutxiago izateagatik botoa ematera deitutako 133 kardinalak itxialdian geratu dira Aita Santuberria aukeratzeko, Frantzisko apirilaren 21ean hil eta 17 egunera. 3etatik aurrera telefono sarea moztu dute Vatikanoan eta 4:00 egin dute sekretu zina kardinalek. Hortik aurrera ezin izan dute kanpoko inorekin hitz egin, mugikorrak kendu baitizkiete. Kapera Sixtinoan sartu dira ondoren. A Lucius Antonius Cardinalis Tagli, spondeo voveo acciur. Sic me Deus adiuvet, et hec sancta Dei Evangelia, quae manu mea tango. Asteazken arratsaldean izan dute lehen bozketa eta tradizioari jarraiki erretako txartelenkeak sortutako kolorearekin iragarri dute emaitza Kapera Sixtinoaren teilatuan jarritako tximinia baten bidez. Ke edo fuma eta beltza 9:00 hasita ateratzen, konklabea formalki hasi eta 3 ordu pasa direnean. Hortaz iragarri bezala, konklabeak aurrera jarraituko du. Aita Santuberriak gutxienez 99 boto bildu beharko ditu, guztira 133 hautesletik 2 eren asteazken arratsaldean akordiorik egonez denez, bozketek ostegunean eta hurrengo 2 egunetan jarraituko dute, 2 goizez eta beste 2 arratsaldez izen bat atera arte. 30.000 pertsona baino gehiago egon dira bilduta lehenengo arratsaldean Vatikanoko San Pedro plazan kea noiz aterako zain. Hautesleak Kapera Sixtinotik irten dira afaltzeko eta lo egiteko, baina beti Vatikanoko lurraldearen barruan debekatuta baitute bertan bera uztea edo kanpoaldearekin komunikatzea. Eta nazioartetik ere nabarmenduko dugu gutxienez 31 hildako eragin dituela Indiak Pakistanen egindako erasoak. Azken honetako gobernuaren arabera, artilleria, bombardaketak eta dronak erabili ditu New Delhik nazioarteak gerra ekiteko eskatu dielarik bi aldei. Nazio Batuen erakundeak eusteko deia egin die bi herrialdei. Antonio Guterres idazkari nagusiaren esanetan munduak ezin duelako jaso India eta Pakistanen arteko konfrontazio armatu bat. Estatu Batuek ere gatazka azkar konpontze espero dutela diote, naiz eta Donald Trump presidenteak zertaz ari zen oso ondo ezekiela agerian utzi. Just heard about it. I guess people knew something was going to happen based on Kazetarien galderei erantzunez, jakin berri zuela zion eta aspaldiko gatazka dela mendetakoa zien, 70 urte besterik ez diren arren Britainiar kolonia izateari utzi ziotela. Many decades and centuries actually, if you really think about it. No, I just hope it ends very Britainia Handiak egindako banaketaren ondorioak ere badira Pakistan eta Indiaren arteko gatazka iturri, Keir Starmer, lehen ministroa. Rising tensions between India and Pakistan will be of serious concern for many across Britain. We are engaging urgently with both countries. Bitartekari izateko prest daudela esan du eta tentsioa jaiste ere espero dutela. Txinak Indiaren erasoa salatu du eta moderazioa eskatu die bi herrialdei. Gauzak okerrera ez daitezen joan, gatazka konpontzeko jarrera eraikitzailea izango duela adierazi du Pekinek. Eta gogora ekarriko ditugu ere beste gerra batera bidean jarri direlarik India eta Pakistan 1947 urtetik 2 gerra izan dira, 3. bat ere bai
Bangladeshekoa gehituz gero. Abia puntua kasu honetan Indiak jarri du, okupatutako Kashmirren turisten aurka egindako atentatu baten erantzun gisa. 7 hamarkadetako harreman gatazkatxoaren ondorio da, liskarra Jon Telleria. 1947ko abuztuaren 14 15 gauean amaitu zen 2 mendetako Britainiar agintea. Kolonia hoia 2 estatutan banatu zuten, gehiengo hindua zuen India batetik, gehiengo musulmana duen Pakistan bestetik. Zatiketak garbiketa etnikoa eragin zuen 2 estatu berritan, 15 milioi pertsonek ihes egin zuten, musulmanek Pakistanera, hinduek eta xikek kontrako norabidean, 1,3 artean hil ziren istiluetan. Gehiengo musulmana izan arren Kashmir Indiaren kontrolpean geratu zen eta 1947 horretan bertan udazkenean lehertu zen lehen gerra. Urte betera Nazio Batuen Erakundeak autodeterminazio referenduma aurreikusi zuen lurralde horrentzat, baina New Delhik ez du inoiz onartu. 1949an iritsi zen Suetena, lurraldearen banaketa berri batekin, baina oraindik zatirik handiena Indiaren eskutan geratu zen. 1975koa da bigarren gatazka nagusia uda hartan, 1000 gerrillari inguru sartu ziren Indiaren menpeko lurraldetan, milaka hildako izan ziren eta Sobietar Batasunaren esku hartzearekin amaitu zen. 6 urte beranduago Bangladesh izan zen gerra zorua, India eta Pakistan gerran sartu ziren eta 3 milioi hildako eta 9 hilabeteren ondoren independentzia aldarrikatu zuen herrialdeak. 1989an Indiatik askatu nahi zutenen matxinada izan zen. Independentzia edo Pakistanen sartzea aldarrikatu zuten Indiako armadari eraso eginez. Hamarkada bat beranduago, Kargil eskualdean gatazka biziak izan ziren 2 estatuen artean, Siachen glaziarraren kontrol hartzeko erasoaldia egotzi zion Indiak Pakistani, 1000tik gora hildako izan ziren. 2001an Indiaren menpeko Kashmirko eskualdeko batzarraren aurrean atentatu batek 38 hildako utzi zituen. Indiak Pakistani leporatu zion erasoa. 2002ko udaberrian gerra irekia ateioka ageri zen berriro, baina bi aldeek sueten adostu zuten odol jarioa asterako. Azken hamarkadan bakerako urratsak eta gerra kolpeak ia txandaka izan dira. 2008an izandako atentatu jihadista baten ostean, Indiak bake prozesua eten egin zuen. 3 urtera abiatu zituzten elkarrizketak berriro eta bisita mugarria izan zen 2015ean, Indiako lehen ministroak bisita ofiziala egin zuen Pakistanera. Azken urtetan ordea gatazka giroa nagositu da berriro. 2019an Indiak aire erasoak egin zituen Pakistanen aurka. Azken honek Indiako hegazkin bat behera botaz erantzun zuen. Eta ondoren New Delhik bere menpeko Kashmir eskualdeak zuen autonomia bertan bera utzi zuen. Kirol aria, naiz irratian. Goizeko 8:30 pasata kirol kontuak nabarmendu beharra dauzkagu eta hain zuzen, nola ez, protagonismo guztia gaurko honetan Atletikek dauka. Bilbon jokatuko baitu Europa Ligako finalerako txartela. Iraia Kamra, egunon. Egunon, Atletikek Bilbon jokatuko den Europa Ligako finalerako txartela lortzeko inork gutxi espero dezaken balentria gauzatu beharko du. Joaniko 0 eta 3ko mingarriari buelta emateko eguna iritsi zaie lehoiei. Jon Telleria. 9 da itzordua eta Realaren zata amesgeiztuen antzoki izan zenari bere izena itzularazi nahiko dio Atletikek. Old Trafford ametxen antzokia da eta amesteko eguna dute zaletu zorigorriek. Berez zentzai erronka, San Mamesen jasotako 3 golei buelta ematea eta zer eta Manchester United bezalako talde handi baten aurka ia ezinezkoa zirudien. Baina zailtasunen faltan, arazoak pilatu zaizkio Ernesto Valverderi, ezingo bai ditu zelairatu, ez William Sanaiak, ez Oian Sanzet eta ez da Vivian ere. Evidentemente no podemos pensar en los que no están. El United también tendrá bajas y lo importante es los que estén mañana en el campo. Son los que con los que tenemos que intentar dar la vuelta a esta eliminatoria. Manchesterren bertan eskainetako atariko prentsa agerraldian dituen jokalaringan jarri zuen konfiantza Txingurri Valverdek. Taldearekin joan dire Ingalaterrara filialeko 3 gazte ere, Aingeru Olabarri eta Iker Barela eta Alejandro Rego. Beste, euren eskutan izango da balentria lortzea. Ezinezkoa? Ez, oso zaila bai, baina... No es fácil, sabemos que es complicado porque el resultado que tenemos es adverso, pero esto es fútbol, cualquier cosa puede pasar y nosotros siempre esperamos lo mejor. Honena espero dute Atletik zalek bai, horren adirazle 4.000 izango dituztela jokalariek horroka Manchesterren bertan.
Lehen bufanda eta oihu zurigorriak asteazken honetan bertan entzun ziren Manchesterren. Ezinezkoa ja dio Inigo Kabaka Serri Armaiak zabaldu duen mezuak. Chambles Square plazan egin dute hitzordua eta 6 kale jira deitu dute Trafford barretik. Gaur da eguna, historia egiteko aukera, gogoa eta indarra ditu atletikek, eta naiz irratiak zuzenean kontatuko dizue. 9 lorden gutxiagotan hasita Jon Garateren kontakizuna, Iker Gurrutxagak gidatutako saioa eta Aitor Arregiren iruzkinekin. Eta aipatuko dugu ere, Jerai Martinek ez duela Eibar entrenatzen jarraituko alduden denboraldian. Teknikari Andoaindarrak 3 denboraldi egin ditu Armaginekin. Lehen denboraldian F Ligarako igoera lortu zuen eta ondoren 2 ikasturtez gidatu du taldea F Ligan. 3 denboraldiren ostean etapa horri amaiera emango dio denboraldi bukaeran. Eta beste kirol kontu bat ere aipatuko dugu, Itzulia Guameneko 4. ekitaldiaren aurkezpen ofiziala burutu dutela, 10 mendate puntuagarri izango dira 3 etapetan, hauek dira. Lasterketako 3 etapak Zumarraga Gurain, maiatzaren 16an, ostiralez, Ugao Igorre hilaren 17an larunbatez eta Donostia hilaren 18an igandez. Lasterketako lehenengo etapa Zumarragako udaletxe plazan hasiko da maiatzaren 16an ostiralez, 148,5 kilometroko ibilbidea du eta Agurainen amaituko da. Gipuzkoan eta Araban barrena ibiliko dira txirrindulariak. Ekitaldi honetako etaparik luzeena da. 3. mailako Arlaban, 2. mailako Opakua igo eta 3. mailako Azazeta igo beharko dituzte. 2. etapa Ugaoko Udarriaga kalean hasiko da maiatzaren 17an larunbatez. 116 kilometro izango ditu eta Igorren bukatuko da. Ziklistak Bizkaian hasiko dira, Arabara pasako dira gero eta azkenean Bizkaiara sartuko dira berriz ere. 3. mailako Bikotzgane, 2. mailako Lamindao, 3. mailako Gerikiz eta 3. mailako Harri eta igoko dituzte. Eta aurre ikuspena da 2025ko Itzulia Guameneko 3. etapa erabakigarria izatea. Hori Donostian hasiko da eta Gipuzkoako hiriburuan bertan amaitu. 112,6 kilometroko ibilbidea izango du eta Gipuzkoan jokatuko dute osorik. Jaizkibelerako igoerarekin ekingo diote txirrindulariek probako ekitaldi honetako mendaterik gogorrenari. 3 atzean utzita, ziklistek 3. mailako Gurutze igoko dute, 2. mailako Mendizorrotz izango da aurrena. Mendatea jetxita itzuliko parte hartzaileak ia helmugaan izango dira, eta geldituko da erabat argi 2025ko Itzulia Womeneko palmaresa. Eta aipatuko dugu beste txirrindularitza kontu bat, Mikel Landak Soudal Quick Step taldean jarraituko du beste denboraldi batez, txirrindulari Arabarrak Belgikako taldean jarraituko du lanean, 2026ko amaiera bitarte. 35 urteko txirrindulari Arabarrak 16 hilabete daramatza Soudal Quick Stepen, eta honako lorpen hauek eskuratu ditu orain arteko ibilbidean. Frantziako turrean 5. izatea, 8. Espainiako bueltan, 2. Kataluniako itzulian eta Dauphin lasterketako top 10ean sailkatzea. Iragarpena Italiako Giroaren 108. edizioa hasi baino 2 egun baino falta ez direla egin dute. Izan ere parte hartzaileak ostiralean abiatuko dira Albaniatik. Landa bera izango da taldeburua. Eta pilota kontuei dagokienez Peio Etxeberria eta Iñaki Artola prest daude igandeko hitzordu handirako baita pilotak ere. Eibarren egin dute hautaketa igandeko eszenatoki berean eta pozik agerturia dira topatutakoarekin. Ez dago pilota estesioa eta bueno, iruditu zait lauak nahiko igual beraren bat pixkat pisu gehiago dauka, baina pilota polita. Nafarra ondo aurkitzen da eta gakoa akats gutxi egitea bere hitzetan. Momentuz ondo nago, beti molestatzen da zerbait, baina bueno, ondo. Gutxien utxe egiten duena, pauso beharra ingo da aurrera eta bueno, bukatzen duena tantoa badauka asko irabazita. Alegiarra ere momentu honean iristen da, baina badaki aurrean izango duena ere maila ederra ari dela ematen. Bastante ondo iristen naizela, 2 aste ukitu preparatzeko, sensazio entrenamentutan da ona die, baina bueno, egia da behare oso ondo ikusi nula, ezta? Azkenengo partidun, osea que bueno, partidu gorra izango la emateu. Kompletoa oso, bai defensan, bai bukatzen, gaur egungo jokatzeko moduako oso Guztia bekin gelditzen gara, eskarrik asko Ireia. Zuri.
Ja, naiz irratian. Zenbatetan pentsatu duzu zure etorkizuneko etxean? Nik askotan. Nire esku egongo balitz, nire etxeak 2 logela izango lituzke. Lan egiteko beste gela bat, egongela eta sukalde handi bat. Baina egoera latza da, etxe bizitzari dagokienez. Edo hori diote. Egia esan, enaiz gaian aditua. Egun okertzen didaten gaietetik urrun mantentzeko joera izaten dut. Eta uste dut, enaizela bakarra, ezta? Baina ezin dugu horrela jarraitu. Eta horregatik erabaki dut adituen gana jotzea. Hausnarketarako tartea da hau. Pasa eta jarri eroso. Ongi etorri Lubakian podcastera. Bigarren kafearen eskutik, Lubakian podcasta. Naiz irratia. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Ikastetxe batean pentsatzen dugunean, gogora etortzen zaizkigu umeak eta noski irakasleak. Baina eskoletan ere badago beste ofizio bat, premiazkoa dena gainera, atezaina. Egunerokoan, eskola osotik ibiltzen dira, harremana dute ikasleekin, irakasleekin eta gurasoekin noski. Sarriguren herriko Hermana Zurizpi eskola publikoan adibidez, atezainak fotokopia asko egiten ditu egunero. Fotokopia makinaren aurrean topatu dugu hain zuzen Luis Urzainki, Hermana Zurizpi eskolako 3 atezainetako bat, eta ofizio eta afizio saio honetako protagonista. Gustatzen zaizu zure lana? Bai. Komendatuko zenuke? Bai. Atezain. Bai. Jakin barruzu ere, dela jende pilo batekin, txiki pilo batekin, eta arreta eskatzen dizut eta horrela, baina gustuko baituzu txikiak eta bazilatxa pizka bat, bromaren bat egitea, eta ongi nik uste lan polita dela. Bueno, txikiak eta irakasleak ere, kudeatu behar dituzu. Igual horiek okerrago dira. Ofizio eta afizio, naiz irratian. Larunbatetan, arratsaldeko ordu 2etan. Informazioaren aria, naiz irratian. Heldu zaigu, analisi mailaren momentua, goiz honetan gara eta naizeko kiden analisi maila dugu, eta gurekin daude, Iraia Oiarzabal, Martxelo Diaz eta Laia Sierra, egunon. Egunon. Kaixo, egunon. Egunon bai. Bueno, ez dakit gaur egun politikoki hain zuzena ote den, baina gaurkoa garaipenaren eguna da, baitare konklabearen 2. jardunaldia, ez dakit gaurkotasunaren aldetikan egun bitxia gaurkoa. Bueno, egun bitxiak ustez daramatzagula bastante azken asteetan, aste batzuk, luze batzuk esango nuke, eta uste dut egun hauetan ere, bueno, sinistunak izan edo ez izan denok gaudela pixkat begira ea noiz aterakote den ketxuri hori, ez? Eta zer deparatuko duen, garrantzitsua den instituzio horrentzat eta nolabait ere denoi inplikatzen gaituena, ez? Edo ikutzen gaituena. Bai, batzuek Romara begira eta beste batzuk ere Moskura, ez? Moskura nahi uste interesantea dela, gu Europako Batasuneko ruraletan gaude, eta komunikabideetan ere ematen den zentzura moduko hori pairatzen dugu, ez? Eta adibidez Rusiako komunikabideak irakurtzeko trabak daude sareetan eta ez? Europako Batasunaren aginduz. Eta ez dakit, Europako diskurtso ofizialetik haratago bizitza badela ere erakusten da, ez? Eta adibidez, Rusiak erakutsiko du ez dagoela hain isolatua, guri saltzen diguten bezala, eta azkenean gailur importante bat izango da Moskun egun hauetan, gaur eta bihar ikusiko duguna. Alaia? Bai, pizkate Iraiak esan duenaren arira, bai, Aita Santuaren
hautatzeko prozesu honetaz oso adi gaude guztiok, fedunak edo ez izan, eta baita bitxia da ikustea nola hautatzen duten eta nolakoa den prozesua, eta ikusiko dugu ze nork aukeratzen duten eta horren arabera Elizak garrantzi handia dauka, beraz nork aukeratzen duten garrantzi handia izango du. Gaurkotasun hori esan dezakegu, garai ezegonkorrak bizi ditugula, gatazka ezberdinak daude, azkenekoa bera, India eta Pakistanen artean piztu diren afera guzti hauek. Baina honen beste adibide bat ere bada ostiralean gertatu zen. Askatasunaren ontzidia erasotu zuten israeldarrek Gaza bidean Maltako uretan zegoela. Itsasontzi honetan 21 herrialdetako bolondresak zauden, tartean Euskal Herrikoak, eta gogora ekarriko dugu ostiraleko albistea. Itsasoleon. Sinatzaileek adierazi dutenez, ekintza ilegala eta Israelgo estatuak egindako krimen larria da. Munduaren begien aurrean impunitate osoz jarduten duen estatuak. Gaineratu dute Europar Batasuneko estatukide batetik gertu egindako eraso larri honen ondoren, Europar Batasunak eta bere estatukideek berehala jarrera hartu eta ahotsa altxatu behar dutela Europako proiektuaren beraren izateko arrazoia, bakea, urratzen duen krimen baten aurrean gaitzesteko eta erantzuteko. Eskatu dute Europar Batasunak gai honetan jardutean nazioarteko uretan zuzenbidea errespetaraztea eta guztiaren gainetik Gazan genozidioa gelditzea. Europar Batasunak Gazan genozidioa etengabe eta zigorgabe gertatzen ari dela erantzun eta salatu behar duela gaineratu dute. Era berean Kalasi ordezkariari eskatu diote publikoki gaitzetz dezala langile humanitarioen, aktivisten eta Europar Batasuneko herritarren aurkako eraso hori. Eta bitartekari izan dadila Maltako agintariekin, nazioarteko itsas zuzenbidearen arabera dituzten betebeharrak bete ditzaten larrialdi egoeran dagoen ontzi zibil bat babesteko. Jakin nahi dugu, ea zein presio duzuen, jazuera honetaz, eraso honetaz, egia esan, gogora altzaigu etorri 2010 urtean, nola hainbat kide ere, hil zituzten askatasunaren ontzidian bertan, baina berezitasuna ere izango da kasu honetan, erasoa Israelgo lurretatik eta Palestinako lurretatik kanpo gertatu dela, Maltako uretan, Martxelo. Urre internazionaletan izan da, Maltako uretan izango balitz ere, handikan larriago izango zen, Europako Batasuneko herrialde baten barnean eraso bat izango zen, baina azkenean ere beste behin ikusten dugula Israelek impunitate osoz jokatzen duela. Impunitatea ere aipatzen genuen, egon naiz begiratzen 2010an idatzitakoak Mavi Marbalarena gertatu zenean eta impunitatea aipatzen genuen. Eta 15 urte geroago egoera larriagoa da, kolonizazioak aurrera egin du Zisjordanian, Gaza erabat suntsituta dago, genozidio batetaz ari gara, Nakbaren egoeraren berri ekartzen diguten irudiak ikusten ditugu behin eta berriz, baina impunitatea bere horretan dirau, Israelek nahi duena egiten jarraitzen du, krimenak, nazioarteko krimenak, gizateriaren kontrako krimenak egiten ditu, baina bere horretan jarraitzen du. Eta honek ere erakusten du mendebaldeko estatuen gabezia, azken finean eta berriz behar bada salaketak egiten dira edo hau txikiarekin botatzen dituzte Israelen kontrako adierazpenak, baina horrek ez dauka inolako eraginik egunerokotasunean edo Israeli zigorrak ezartzeko garaian. Bai, Martxelok oso ondo esan duen bezala, impunitate hori daukago alde batetik, eta egunero ikusten ari garen eta Israelek Gazan eta Palestina herriaren kontra aurrera da eraman sarraski hori, eta nola jendea gose ziltzen ari den, etxe bizitzak euren oinarrizko gauza guztiak suntsitzen ari diren eta impunitate horren aurrean alde batetik daukagu, Martxelok zioen bezala mendebaldeko estatuen ezin hori, ezina edo nolabait ere epel jokatzen duten estatuak ditu aurrez aurre eta horren aurrean zein garrantzitsua den, askatasunaren ontzidia bezalako
ez, bueno, ekimenek edo egitasmoek egiten duten lan hori ez, edo saiakera hori naiz eta zailtasunak eta bueno, oztopoak topatzen dituzten etengabe aurrez aurre ez, baina tamalez halakoengatik ez balitz ere, nola estatuak ez diren iristen beharrezko ekimen, alde batetik ekimen politiko ez, eta diplomatiko hori egitera, eta bestetik ere beharrezko laguntza hori nola helarazi ez, lortzera, eta nik uste tamalez beste eraso bat ikusi dugula, ez? Eta aurreko astekoa uste dut denok asaldatu gintuela, baina aste bat pasatzera doa eta etengabe ikusten dugu egunero impunitate horrekin aurrera jarraitzen duela Israelek, ezta? Araia? Bai, nire ustez askatasunaren flotillari egindako erasonekin ikusten dela argita garbi berriz ere Israelek erakusten duela zer nolako mailara iristeko gai den, eta hori baita ere bada, aipatu dugun impunitate horren adierazgarri argia batez ere, mugetatik kanpo gertatu, edo egindako eraso bat izan delako, eta Gazari laguntza oztopatzen duen eraso bat, beste eraso bat delako, ez? Eta impunitate horren adierazgarri argia da, eta hori egunero ari gara ikusten, zer nolako jarrera daukan Israelgo estatuak, eta nik eta gidana da, kasu honetan, eraso honekin benetan argi daukagun eta argi ikusten dugun zer nolako esanahia daukan honek, ez? Askatasunaren flotillari eraso egiteak zer nolako eragina daukan eta zer nolako esanahia daukan horren aurka eta mugetatik kanpo eraso egiteak. Horra, hain zuzen, aipatu duzu hirurek Israelen impunitate hori, eta ez dirudi, ez dagoenikan ezer horri aurka egiteko, gainera berriki ere, Israelek ere jarri du 6 hilabeteko plan hori, iragarri dute, aurrerantzean militarrak sartu egingo direla Gazako zerrendan, baina gero ez dutela atzera egingo orain artean egin duten bezala, badirudi konkista bat ikusiko dugula zuzenean, honen aurrean zer? Ni uste berebeziko garrantzia daukala mundu osoko jendarteek mobilizazioak egitea, ez? Ni uste zentzu horretan ikusten ari gara, izugarrizko mobilizazioak egiten direla munduan barrena, eta ni uste jendartaren gehiengoak argi eta garbi duela ikusten ari garena genozidio bat dela, sionismoaren proiektua gauzatzeko beste urraz bat, 1948an edo 1977an egin zuten bezala, hirugarrengo fase bat edo izango litzateke, ez? Ni uste mobilizazioak eta Israeli boikota egiteko den aldeko aldarrikapenak mahai gainean jartzea behin eta berriz uste berebeziko garrantzia duela, ez? Aipatu dugu, estatuek ez dutela benetako neurririk hartzen guzti hau gelditzeko, baina uste guri dagokiguna edo jendarteri dagokiguna bada hori, ez? Estatu horiek mugiarazi zaila da, interes ekonomiko handiak daude, geopolitikaren hitzpotoloak ere topa genezake, baina uste izugarrizko eskubide urraketa baten aurrean gaude, eta horren aurrean gelditzean uste onartezina izango litzatekeela. Bai, nik uste ez impunitate eta inkluso axolagabekeri hori ez ikusten duguna Israelen jardunean, ez? Berak argi dauka eskuak libre dituela nahi duena egiten jarraitzeko, ez? Kolonizazioak aurrera jarraitzen du, eskubideen urraketa etengabea da, ez? Eta egia da Martxelok dioena, ez? Egia da estatuek esku hartu behar dutela, ez? Eta hor badagoela blokeo moduko bat, edo ez da ikusten bere biziko interesik edo hitzak egon daitezke, baina gero jardunean eta hor badaude bestelako botere borroka batzuk non momentuz hau horrela dagoen, ez? Eta egia da horrek lortu dezakela nolabait ere hemen urratsak ematea, baina aldi berean uste dut oso garrantzitsua dela, eta horretan erabat ados nago Martxelorekin, gizartearen mobilizazio potente bat, eta nolabait ere denboran iraun dezana, ez? Ezin du izan, unean uneko zerbait, baizik eta hau egunerokoan
gertatzen ari den zerbait denez, eta egunez egun gainera larriagoa den egoera baten aurrean gauden enean, horrek ere nolabait ere denboran iraun behar duela, eta importantea litzateke ere, gizartearen aurrean indar publiko bat izan dezaketen sektoreek ere, hitza hartzea ez, eta ikusi dugu hemen Euskal Herrian adibidez, kulturako zenbait pertsonaia edo zenbait kolektibo honen inguruan ere atera diren, uste dut hor ere garrantzitsua dela mundu mailan egon dadila, ez? Adibidez, kultura arloan egon daitezkeen sektore batzuk, enpresa arloan egon daitezkeenak, eta hemen batez ere tamalez bai ikusi ditugu hitz nahiko epelak Israelekiko boikotari dagokionean, edo armagintzan egingo diren inbertsioi dagokionean, ez? Eta uste dute, enpresa munduarena ere badela oso sektore potentea, akaso hemen ere indarra egin ahal izateko, ez? Eta horiek mobilizatzen ez diren enean, nolabait hor ere badaukagula pixka bat beste korapilotxo bat askatzeko edo beste zailtasun bat honekin bukatu badaiteke behintzat bukatzen saiatzeko. Gehiago jakiteko ere gurekin dugu Haizea Ziluaga abokatu eta askatasunaren ontziko sustatzaileetako bat, egun hon? Bai, kaixo, egun hon. Une honetan zein da askatasunaren ontzidiaren egoera? Mikel Euskal Herritarra bertan parte hartu duena, ez? Kontzientzia itsasontzean joan behar zuena, ja Euskal Herrian badago, etxean dago, eta itsasontzia guzti zuntzitua geratu da, dronekin bi bomba bota zituzten, brankan tamaina handiko zulo bat sortu zuten, eta sistema elektriko guztiak kaltetuta geratu zen. Eta, argi dago zein den honen erantzula, ez? Israelgo estatua izan da, ez da kasualitatea justo erasoa baino ordu batzuk lehenago, Israelgo armadaren Herkules C-130 hegazkina bertatik egaldatu izana, ez? Eta hori guzti salagarria da, ez? Europako itsasoetan, Mediterraneoan, Europako ateetan, Israelgo estatua bombekin laguntza humanitarioa eramaten zuen ontzi bat bombardeatzea. Bertan zen Mikel Zuluaga ere, zer moduz dago? Bera ondo dago, bai, bera ondo dago, eta berak esaten duen bezala, fokoa ez dugula jarri behar bakarrik, ez? Askatasun ontzide honetan, fokoa Palestinan jarri behar dugu, eta Israelek Palestinan jarduten duen zigorgabetasun hori salatu behar dugu, ez? Eta hor jarri behar dugu fokoa. Eta momentu honetan Gazan bombek ez bazaituzte hiltzen, goseak hiltzen zaituela, ez? Martxotik kriston blokeoa dago, erabateko blokeoa, eta ez da inolako jakirik sartzen Gazan. Eta, hori, zer egingo genuke guk, ez? Hor hurbilen dagoen, guretik gertuen dagoen eskola bat bombardeatuko balute, ez? Umez betetako eskola bat, gure umeak bertan egonik zelan zer egingo genuke hori bombardeatuko balute, ondoko eskola ere bombardeatuko balute, gero beste bat, eta denda, eta ospitalea, eta etxea, eta aldi berean janaririk gabe, argindari gabe, elektrizitaterik gabe, urari gabe, ez? Herritarrek horren aurrean zer egin beharra daukagu, eta hor kokatzen da kontzientzia edo askatasun flotilla, ez? Analisi mailan ere aipatzen genuen impunitate hori eta Israelek iragarri duena da pasei hilabeteko epean, okupatu egingo dutela Gazako zerrenda, kasu orain aurrerantzean soldaduak sartu, baina atzera pausorik ez dutela emango ere iragarria dago. Hor aipatu duzu herritarrek salatu behar dugu, baina hor zerbait gehiago behar da, nola gainditu daiteke impunitate hori? Bai, impunitatea erabatekoa da, ez? Nazio Batuetako ebazpeni ez dietela inolako kasurik egiten, nazioarteko gorteak emandako ere ez, eta bestakigu Europak zer gehiago behar duen, ez? Zer egiteko noraino iritsi behar duen genozidoak, ez? Zenbat aur mutilatu behar dituzte oraindik, zenbat familia behar dituzte bizirik, ez? Europa eta Europako gobernuak mugiarazteko. Eta askotan ez, pasatzen zaiguna da, inpotentzia honen aurrean gelditzen garela, ez? Eta horren aurrean ezin dugula utzi inpotentzia geldirik ustea,
eta antolatu eta mobilizatu bar garela. Aipatu zuen bezala, Israelgo produktuei boikota eginez, balkoietan bandera palestinarra jarriz, plazetan pankarta jarriz, botererik hurbilenei ere genozidioa salatuz, eta konplizeak ez izaten, ez? Alemania nazian ere pasatu izan zen, ez? Beste aldera begiratu zutenak ere egon ziren. Sarraskian aurrean ikusi ezinaren egin zuten, holokaustua ere ukatu zuten, eta guk momentu honetan ezin gara konplizak izan. Eta bada garaia behingoz, gurpil zoro horretatik ateratzeko. Eta horretarako nik uste dut Euskal Herriko instituzioek, unibertsitateak, Eusko Jaurlaritzak, Nafarroako gobernuak, behingoz Israeleko estatu terrorista horrekiko hartu eman oro eten egin behar duela. Bai harreman komertzialak, harreman militarrak, instituzional, diplomatikoak, harreman kulturalak. Zer gehiago behar dugu, harreman horiek eteteko. 2010 urtean flotillako hainbat kide hil zituzten, pasaren urtean ere presio diplomatikoak handiak izan ziren, flotilla Istanbulen bertan gelditu zedin. Zakit, zer espero da hemendik aurrera proiektuarekiko? Jarraituko du eta jarraituko du ere kontzientziak astintzen, ez? Justo itsasontzi honek, flotilla honek kontzientzia izena zuen, ez? Kontzeptu eder bada, eta honek esan nahi duena da, zure ustez behar duzun bezala jokatzeko lasaitasuna ematen dizun ezagutza izatea, ez? Eta jarraituko du alduen enean, ez? Palestinar herriari laguntza ematen. Beti pasatzen dela, ez? Indar okupatzaileak beti ikusten dute mehatxua biztanleri okupatuan, ez? Eta biztanleri okupatua aurre egiten badio inbazioari, deitzen dituzte modu ezberdinetan, ez? Historian zehar ikusi dugun bezala edo basatiak, edo fedegabeak, barbaroak, terroristak, ez? Eta Israelgo estatua genozidioa legitimatzeko, kontzeptu hauek ere gaur egun ere erabiltzen ditu. Eta beraien helburua dela hori, palestinarrak beraien lurretatik botatzea, desokupatzea, beraien lurretatik botaz, eta ez badituzte botatzen esterminatuz, ez? Guzti hauekin gelditzen gara Izea Zilbaga. Eskerrik asko, goiz honetan gurean izateari. Zuei, mi eskerrik asko. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9:03 azken ordukoa dugu. Donald Trump, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak azaldu du merkataritza akordio handi bat iragarriko duela ostegun honetan herrialde batekin. Ez du xehetasun gehiagorik eman, naiz eta The New York Times egunkariak erresuma batua dela zabadu duen. Saloa Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok, sare sozialean argitaratutako mezulabur batean eman du honen berri Donald Trumpek, esan du herrialde handi eta oso errespetatu bateko ordezkariekin lortutako merkataritza akordio handi baten ingurukoen berri emango duela prentsaurreko batean. Erresuma batuarekin, Indiarekin, Hego Korearekin eta Japoniarekin negoziazioa aktiboetan dagoela jakinarazi du Trumpen administrazioak. Akordioaren gertu daudenek Washingtonen eta Londresen arteko akordioa izango omen dela baieztatu diote The New York Times egunkariari, naiz eta etxe zuriak ez dituen informazio horiek baieztatu nahi izan. Goizeko 9:04 direlarik, egunaren nondik norakoak ezagutu nahian ere, bat egingo dugu Oñatz Aizpururekin, baina aurreratuko dugu baita ere albiste horrekin lotura, hain zuzen gaurko honetan ere, arantzelen aurkako dekretua bozkatu behar dela Espainiar Estatuan, investidura taldea, deitzen duten horrek emango dute balekoa dekretu honi, eta Podemos abstenitu egingo da. Hauxe lotura duen beste albiste bat, baina egunaren nondik norakoak aipatzeko ere gurekin dugu Oñatz Aizpuru, egunon. Egunon Peli eta entzule guztia, gaurkoan Gasteizen eta Iruñean pleno bana ditugu. Gasteizkoan apirilaren 11az geroztik ez da jardunik izan, eta han esaterako pentsiodune martxan jarritako herri ekimen legegilea edota etzerriko goi mailako tituluen homologazioaz hitz egingo dute. Nafarroan berriz etxe bizitzaz ariko dira. Donostiako Pirate, Gasteizko Txosnek eta Bilboko konpartxe berriz agerralde egingo dute tiket bairi buruz Bilbon. Uda usaia datorrela dirudi eta horrek iradokitzen du Euskal Herriko Unibertsitatearen
udako ikastaren aurkezpena izango delako. Lan munduan 3 kontu aipatzeko. Batetik, hezkuntzaren eta sindikatuen arteko bilera izango da Arabizkia eta Gipuzkoan 5 eguneko grebaren atariko hezkuntza publikoan. BSH eskirotzeko kaleratzen bueltan berriz, enpresa batzordeak agerralde egingo du, eta Berrio Beitiko ArcelorMittalen parean kontzentrazioa berriz, Aguraingo eta Legasako langileak handirelarik. Kirol kontuetan gaurkoan bat eta bakarra aipatzearren, Manchester United eta Atletiken partidua izango dela, gaurkoan hemen zuzenean entzun ahal izango duzuela, eta txirrendularitzan 5. etapa emakumeen bueltan. Bidasoarko itzulia hasiko da berriz gizonezkoentzat. Guzti hauekin alditzen, eskerrik asko Oñatz. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan badu nabarmentzeko jazoerarik? Lasai daude errepideak begi. Ederto, uraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barruzeak. Ezegonkortasun puntu batekin jarraituko dugu ostegun honetan ere. Goizean goiz ostarte batzuk izango dira zeruan, beti ere zabalagoak izango dira ostarte hauek, lurraldaren ego isurialda, baina kantauri isurialdan ere ostarte politak izango dira. Hala ere goizean zehar berriz ere hodeiak ugaritzen joango dira, eta eguerdi alderako zerua estalisomarrik geratuko da eta hodeigunak trinkoagoak izango dira kantauriar isurialdean. Arratsaldeko lehen orduetan zaparadatxo batzuk emango dira, gehien bat kantauriar isurialdean botako du eta mendi inguruetan, uneren batean gainera ekaizkutsuko zaparraderen bat baztertu gabe, Araba eta Nafarroa erdialdean ere zaparrada isolaturen bat emango da, baina asko zeuri gutxiago izango da, eta hegoaldean aldiz ateri eutxiko dio. Azken orduetan lurralde osoan atertu eta ostarteak irekiko dira. Haizeak goizean aldakor xamar joko du, goiz erditik aurrera iparraldetik finkatuko da, temperatura minimoek behera ingo dute eta goiz hotza izango da, 1 eta 9 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maximoak aldiz, zertxoe bada ere, gora ingo dute, kantauri isurialdean 15 eta 18 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 16 eta 21 gradu bitartean, gaurkoan temperatura freskoenak kantauri isurialdaren barnealdean eta Tuxomardo lekuetan emango dira, eta altuenak aldiz, Erriberan. Euskotrenek jakinarazten du. Benetako lurruntren batean bidaiatu nahi duzu, zatoz Azpeitiko Euskotren Museora. Irterak larunbat, igande eta jaiegunetan astelenetan izan ezik. Gozatu familian bidaia astezin batez. Informazio gehiago museoa.euskotren.eus. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Zure festetarako, txosnarako edo antolatzen ari zaren jaialdirako edalontziak enkargatu dituzu? Ez utzi azken unerako. Ekolobaso, zure edalontzi serigrafiatuak, Euskal Herrian egindakoak, tailer propioa, azkartasuna, konpromisorik gabeko aurrekontua, 615 756 607, ekolobaso.com. Informazioaren aria naiz irratian. Goizeko 9 eta 8 nabarmendu dugu Donald Trumpek akordioa iragarri duela eta The New York Times egunkariak zehazten duenez badirudi ostegunean gaur bertan aurkeztuko den akordio hau erresuma batuarekin izango dela. Hori bai, akordionen xetasunak zehaztu gabe daude, baina lehenbiziko akordioa da Donald Trumpek arantzelak ezarri zituenetik. Hain zuzen, testu inguru honetan gaurko honetan ere albiste izango da Espainiar Kongresua, arantzelen aurkako dekretua berretsi behar dutelako. Zehazki, eztabaida honen baitan Alderdi Popularrak ezezkoa bozkatuko du, Podemos abstenituko da, eta dekretu hau zer da? Espainiar gobernuak 7.720 milioi euro banatuko dituela diru laguntzetan, aurreikusia dago, diru kantitate honetaz gain, diru kopuru ere arago joango dela 14.100 milioi eurotara heldu bitartean. Dagoeneko dekretua onartua zegoen, iraganden apirilak 8an argitaratu zen boletin ofizialean, eta aurre ikusten dena da proposamena berretsia gelditzea Alderdi Sozialista, Sumar, RC, Junts, Bildu, EAJ, BNG eta Koalizion Kanariaren botoen bitartez. Honela, 174 baiezko izango dira,
aurre egingo diete beste 171 ezezkoei eta hauen artean dauzkagu PP, Vox eta UPN. Jakiteke ere badago, talde mistotik ere Jose Luis Abalosek zer bozkatuko ote duen, Alderdi Popularraren partetik beraien ezezkoa justifikatzeko esan dute plana ez dela behar bezala azaldu eta zehatzago, Podemosekoek ere esan dute abstenitu egingo direla. Jone Belarrak esaterako esan zuen, Pedro Sánchezen gerraren gobernuak ezin omen duela Donald Trumpen gerra komertzialari aurre egin, gastu militarraren baitako akordioak ere aurrera doazen enean, eta Jone Belarrak ere, aipatzen dugun bezala, nabarmentzen zuen, 10.500 milioi euro baliatuko direla urten, arlo militarrerako, baina esaten du, Podemoseko kideak diru kopuru hau segurtasun energetiko, osasungintza edota etxe bizitzara joan beharra duela. Ez dakit, asko hitz egin dugu Donald Trumpi buruz, bere garaian gogoan dut ere galdetu nizuela, ea Trumpekin zer egin behar zen, ea akaso alboratu edo pixkat bizkarra eman behar ote zitzaion, baina eragina izaten jarraitzen du, egun ere bete dira kargua hartu zuela, eta hain zuzen, testu inguru honetan ere galdetu beharra dizuet, ez dakit, laguntza hauek baliagarriak izango dira, edo ez dakit, espero daitezke akordio gehiago etorriko direnik, edo ze esperantza duzu zentzu honetan, Alaia, zurekin hasiko gara. Bai, ez dakite, arantzelen aurrean laguntza hauek nahikoak izango diren, ez dakigu zer nolako eragina izan dezaken edo izan dizaketen Trumpek hartu aldituen neurri ekonomikoak, ez? Arantzelak ezarri zituen eta orain iragarri du merkataritza akordio bat, antza denez Erresuma Batuarekin. Beraz ez dakigu, datorren astean zer nolako neurriak hartu aldituen eta zer nolako, eta neurri horiek zer nolako eragina izango duten ekonomian. Beraz ez dakite nahikoa izango te den, edo akaso, neurri hau behin hartuta, beste neurri batzuk hartu beharko direla, eta neurri horiek joan behar direla aldatzen beharren arabera eta egoeraren arabera. Baina, hala ere, ez dakite, uste dute hasteko edo neurriren bat hartzeko ondo egon daitekela. Nik uste iragartzen diren laguntza normalean laguntza orok, ez? Halako testu inguru estuetan momentu konkretu batean izan daitezkela ez dakit, ez? Baiteko flotadore bat, ez? Pixka bat egoerari eusteko bide bat, baina askotan ere badago horre arriskua, partxe bat izateko momentu konkretu batean, egoerari eutsi edo nolabait salbatu ahal izateko, baina hor sakonean dagoen arazoari ez zaio heltzen, ez? Kasu honetan tamainako arazoa delako eta ez dela herrialde bakarrari inplikatzen dion zerbait, ez? Baina egia da, hor ikusten dela zenbateraino askotan eskuak lotuta gauden, ez? Kanpotik datozen erabaki edo botere harreman horietan beti ere arraina handienak txikiagoak diren horiek nola estutzen dituen, ez? Argi eta garbi erakusten du. Zentzu horretan lehen aipatzen zenuen, ez? Zer egin behar den Donald Trumpekin, galdera potolo xamarra da, ez? Baina egia da ikusten dela lortu duela, ez? Pixka bate berak bilatzen zuen hori, da mehatxua mahai gainean jarri eta gainera dena nola inguratzen duen halako antzerki kutsu batekin, ez? Eta nolako publizitatea ere ematen dion iragartzen edo egiten duen guzti horri, ez? Baina emaitzak ematen dizkio, ez? Eta hor badaudeia negoziaketak, badaude elkarrizketak eta pixka bate hor badago, ez? Berak bilatzen zuen arreta gune hori eta nolabait ere beste herrialde batzuekin hor atzera eta aurrera elkarrizketa horiek hastea, ez? Eta bitartean, ikusten dugu nola besteak hor dabiltzan, ez? Zer egin dezaketen edo zer laguntza jar daiteken mahai gainean
egoerari aurre egiteko. Eta, bueno, esan bezala, izan daiteke momentuan lagundu dezaken zerbait, baina epe ertain luzera, nola baiteko partxe txiki bat, baino ez da izango, ez. Martxelo, zurekin itxiko dugu ronda. Bai, ni uste, Donald Trumpek poliki helburuak lortzen ditula, ez? Eta orain iragarri den akordio horrekin ni uste ere aurrera pauso interesantea izango litzatekeela Washingtonen ikuspegitikan. Konfirmatzen balima da Erresuma Batuarekin egiten duela akordio bat, ni uste handikan Europako Batasunarentzako handikan egoera nahiko kezkagarriagoa izango litzatekeela, ez? Nazioarteko isolamendu horretan beste urrats bat emango luke, eta zentzu horretan Washington eta Londres irabazle aterako dira, ez? Hori ikusi beharko dugu, nolakoa dian, konfirmatzen dan, edo Trumpek botatzen dituen horietako beste bat dan ala ez, ez? Baina, zentzu horretan uste interesantea dela ikustea, Trumpek poliki mehatxoen bidez, isunen bidez, zigorren bidez, helburuak lortzen ditula eta bere politika gauzatzen ari dela, ez? Ikusiko dugu Amerikako Estatu Batuentzako ere ze ondorio dituen politika horrek, ez? Eta diru laguntzen inguruan, ni uste ere berriro ere ikusten dugula kongresuan ematen den zirkoa edo komeria, ez? Azken finean, ni uste parlamentu batera, gauza batera ematen denean adostuta eraman behar dela, onartua izateko, eta kongresuan eta Pedro Sánchezen neurriekin beti daukagu ezin egon hori, azken ordurarteko hori ez, inkognita ateako dan ala ez, eta ni uste hori ez dela gobernatzeko modu egoki bat, ez? Batez ere, gehiengo nahikorik ez duzunean, zure neurriak aurrera ateratzeko, ez? Eta zentonetan ni uste berdin gertatuko dala honekin, edo urrengo bozketekin, eta ni uste horrek agintzen duela, ezin egonkortasun puntu bat sortzen duela, nahiko kezkagarria dana ere. Goizeko 9:07 dira. Kaixo naizale, kaixo regezale, berriro gaixotzen hasteko prest? Reggae Fiba irratsaioaren denboraldi berria bueltan dugu. Azkeneko 15 urteetan bezala, 60. hamarkadako Jamaikar erritmoak landuko ditugu aurtengoan ere. Ordukoak eta gaur egunekoak. Euskal taldeak agenda ere topatuko duzu gurera hurbiltzen zarenean. Zita berria ostegun gauerditan izango da. Eta ez ahaztu, reggae sukarra ona da. Don't you try to stop them, you don't know what it means. The reggae fever is good, the reggae fever. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri Naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz irratia zurekin. Informazioaren aria, Naiz irratia.
ezeik urrin eder, azkena izaitu tasian, Goizeko 9:20 aipatzen genuen, garai apur bat nasiak behar ditugula, beraz gaurkoan lasaitasun eske, kultur kontuak aipatuko ditugu. Oian Azkue, egunon? Egunon. Ekainaren 21 izango dugu musikaren Europako egunean Donostiako Victoria Eugenia Antzokiak ekitaldi berezia hartuko du bere baitan. Alaxe da, azken 12 urte hauetan egin den gixan Donostia Kulturaren 2025ko adarra saria emateko ekitaldia izango da egun horretan, eta 12. alde hau ibilbide luzeko musikari batek jasoko du, bere piano eta ahots sarkorraz ia 6 hamarkadaz Euskal Herriaren luze zabalean euskal poeten hitzak eta bertso zaharrak dotoreziaz auspotuz egin duen lan esker gaurren seinale, Peli. Eta gaur gurekin dugu Naiz Irratian bertan Antxon Balberde, egunon? Egunon bai. Eta zorionak. Eskerrik asko. Bueno, jakine dugu, nola jakintzen nuen, adarra saria jaso zenuela? Bueno, lehenbizi Donostiko Kulturakoek pentsatu zuten hobez zela nerekin harremenetan jarri jakiteko onartuko nuen edo ez hankarik ezartzeko. Eta, bueno, esan nien baiez, pozik hartuko nuen, eta gero alako handikan egun batzutara, anuntziatu zuten inbertutora, prensa aurrekoa, joan zen azteko larun batean, ezagitzeguna zen. Hortan, eta jazta, hori da. Horrela jakin nuen. Ia 6 hamarkada euskal musika gintzan, 27 urterekin, estrenatu zinen kantuan, zuk esana da hoi baino beranduago, behar bada, berandu xamarrote zen, baina arduz geroztik itxasolako olatuak bezala ezta, batzutan sarriago, bestetan tarte zabalagoz, baina zure arrastoa utziz joan zara urte hauetan guztiagoetan, Antxon. Bai, horrela da, ni musika beti izan dut nire barruan eta baitan. 6 urtekin hasi nintzen pianoa ikasten. Baina kantatzeko asmorik ez nuen sekulan sentitu, ez nuen intentziorik. Eta nire aitak bultzatu ninduen lehenbiziko gauza bat, berak eman behar zuen hitzaldi bateko ilustrazioak grabatuta emateko, eta orduan hasi nintzen pixkat gitarrakin eta bar. Eta gero, lehenbiziko zera, 45 revoluzioko disko txiki aitako bat egin nuen, eta ordutik aurrera hasi ziren deiak eta ara eta onera eta leku guztietara joateko kantatzera. Ondo esan duzun bezala, ez? 27 urterekin urrats ofizial hori esango dugu, baina musikarekiko zaletasunak hasi jaiotzetik datorkizun musika eta artearekiko aita ere aipatu duzu, etxetik datorkizulako hau guztia, etxean bertan bizi izan duzuelako giro hori, ezta? Bai, gure familia hortan berezia da. Aita zanak pintatzen zuen, pintatu, idatzi, gero bersolaritzako aditua zen, eta ara, nire aitaren oso kuriosoa da, bera errenteriara izanik, ez zekien euskeraz. Kuriosoa da, bere garaiko errenterian euskeraz ez jakitiak zaila iruditzen zaigu. Baina 50 bat urtekin erabakizun ikasi bertzuela eta ikasizun, eta azkenean lortuzun baita euskaltzandeko kide izatea. Eta nik uste horrek merito handia zuela. Bilizan, Elbiria Zipitriakin zera ikasketa era modu klandestino hortan egiten. Aitaren ofizioak ere laguntzen zuen gero, kultur giro horretan murgiltzen ere etxea, ez? Zuek grafikas Balberde inprimategia zenuten, aitak ura eramaten zuen, eta ohikoa zen garaiko artistak eta bertatik pasatzea. Bai, handikan pasatu dira, artista grafiko, hemengo artista grafiko gehienak. Oteiza eta Txillida eta Basterretxea eta oidanak handikan pasiak dira eta nire aitaren lagunak ziren. Eta bai, ambiente hori beti bazegoen nire familian. Elkarrezketa ederrak, ezta? Bai. Oteiza eta aitaren arteko elkarrezketak esate batera gogoan dituzu? Bai. Ara, ez dakiz urte izan gauzen, baina udara batez, Oteiza, Irunen bizizelarik, joaten zen egunero gure txera, oihartzunera, nire aitarakin ez dakiz zer egitera, bilekan aritzen eskultura txikiak egiten, eta ez nuen zuzenean entzune, baina
imaginatzen ditut haien arteko zera, hori elkarrezketak, izketaldiak eta izugarriak izango ziren, bai. Ez, Oteiza aipatzen dizut, eta aita aipatzen dizut, ze zure lehenengo disko hartan, halako harreman bat ikus daiteke, ez? Bai. Badagoelako aitaren poema bat ere, utxeri da, bai, Oteiza... euskara ere aipatu duzu, euskarari ere referentzia egiten dio, euskalduntasunari. Bai. Bueno, nire aita izan zen, nik uste lehenbiziko atrebitu zena Oteizari aurre egiten, eta Oteiza zen asarratu berekin. Behar badazai izango zen ura ere, nork aurre egingo batzutan, bila ere aritzen gara. Bai, Oteizak doai asko zituen eta beste doi horren artean ondo hitz egitekoa, eta bere gauzak espresatzen maixua zen. Bueno, inprimategi horrek besteak beste, baita ere gerturatu zintuen musikara nolabait esatera, edo musikako ibilbide honetan oso esanguratsuo izan den beste pertsona baten gana ere, Xabier Leteren gana ere, ez? Okerrez baldin banaiz, bai bera eta baita Lourdes Iriondo ere, zuenera etorri zirelako, zeruko argiako azalen baterako argazkiak egitera, edo hor bada historio bat, ez da? Bai, historio txiki bat bada, bai. Zeruko argiak atera behar zuen egutegi bat, hemengo personajen fotografiakin eta bar. Eta orduan, nire aitari eskatu zioten egin zezala foto bat, bate edo, nik usten Lourdes aipatzen zutela orduan Xabier baino gehiago. Eta orduan bile jontziren gure etxera, eta haikin hartu, lehenbiziko aldia, haikin Xabierrekin ez, nostikin ez zeutzen nuen, baina kantatzeko kontutan eta haikin hitz egiteko ua izan zen ere lehenbiziko aukera. Kantuan hasi zinen hartan, garai haietan oso ohikoa zen, ez? Gitarra eskutan musikariak eta ikustea. Lehen urratxako okerrez banaiz zero horrek ere gitarrarekin eman zen ditu, baina gero eman zenuen pianorako jauzio ere. Lehenengo urratxa asko, denbora asko zibili nintzen gitarrakin. Hasieratik, ez dakiz urte arte, Xabierre eta Bilo ikorretxo zitzaigun alakabatian zergatik, ez genuen pianoa erabiltzen. Eta etzan edo zer gauza piano erabiltzen orduko jaialditan, pianoa normalean etzen seguralizaten, piano dekoloitako bat. Edo nundikan ateratako piano zar bat jartzen ziguten beti kantatzeko, eta askotan ere geronek eramaten genuen, bengoatik hartu pianoa kotxian sartu, remolke batian, eta juten ginean geronek pianoak, atera pianoa, igo ez dakit nora, eta izugarria izaten zen. Bai, gaur egun ohituta gaude, baina garai hartara joan, eta alako jaialdi, frontoietan, eta egiten ziren jaialdietan, piano baten presentzia bera ere, argazki indartsua zen. Ni konkretu goatzen naiz batekin, Bermeon genuen kantaldia, Bermeon. Eta kantaldia zen gabeko 10etan edo gutxi gora bera. Zera, dantza hasten zen egun hartan eguerdi aldera. Kotxea hartu. Jun garaje batera, bengoak zuen garaje batera jun, remolkia jarri. Dendara jun, pianoa denun artean remolkian sartu, eta autopista hartu, eta Bermeo aldera. Ordurako denbora asko pasia zen, eta esforzoz hasia ginen nekatzen gero. Bermeo arañatu, goatzen nahi zango frontoian zen, igo bertian ez dakiz zenbat eskailera. Eskerrak, hango jendea zutzuta oso simpateko izan zirela, eta lagundu ziguten asko, gehien bat haiek intzuten. Bueno, gero kantaldia. Kantaldiak asko nekatzen du, esforzo ondila izaten da. Gero, al revés. Kontrako bidea. Kontrako bidea. Piano hartu, eraman remolkeakin etorri honeak, garaje eraman ez dakizete dugu. Eta goizeko 3:00 oinetakoak eskuan hartut, soinurik ez egiteko, eta itxian sartu, emaztia eta horrak esnatu gabe, lerra raio eginda. Eta guztiz ere horrek guztiak konpentsazio bat bazuen. Gustora ibiltzen ginen, ni behintzat oso gustora. Gero, esan izan du, niri kantagintzat gauza asko eman dizkit. Horien artean, jendia zehautzea eta letekin ibiltzea eta hori zoragarria zen. Zoragarria. Lete izan da, bide lagun garrantzitsu bat, zure musika bai, gehien bat bera izan du da. Elkar osatzen zenutela, esan izan duzu. Bai, bera, holtzan, bestelare bai, holtzatik aparte, baina holtzan, bera arduratzen zan den, eta nik egin nion beti lagundu, eta musika kontutan ni, eta bera beste kontu guztietan bera.
baina Xabirekin hasi baino lehen ore, ibilia nintzen urte batzutan, Euskal Herriko jendiakin, oraindik asko maite ditut, eta ikusten gera, oso zera hartu eman ona ditugu. Eta, bueno, gero, beste, orduko kantante gehienekin hartu emenak izan ditut, eta denekin onak. Leteren kasuan, aipatu izan da behar bada, bere itzalean edo, egon zarela, ez dakit itzal hori bilatutako izan den, batzutan batek bilatzen du, gerizpe baten babesa. Horrela datoz gauzak, eta niretzako oso gauzak egiteko era ona zen, ni konten nengoen. Egiten genuenakin lasai. Tira, leteren hitzak musikatu izan dituzu, baina beste hainbat olerkarirenak ere bai. Ezin aipatu gabe utzi esate batera Lauaxeta. Bai, noski, Lauaxeta bai. Eta Lauaxeta ere, pixka bat aitaren inprimategitik iritsi zitzaizun, okerrez baldin manera. Bai, hori irentzuna duzu, bai. Eta hori Jose Anton Artzerei esker. Beste personaje ikaragarria, Jose Anton. Bai, harrekin, Isturitzetik Tolosan barru izeneko liburua egiten ari zen, eta horren azalerako behar zuen gauzak oso komplikatua. Ez dakizen bat argazki, hemengo jende importantia izan dako jendeak, Azkue, eta Lauaxeta, eta Sabino Arana, eta danak ondona horrelako kolas komplikatu bat eginda, eta hori egiteko gure horrei fotorituak ateratzeko, ditxiak ateratzeko, pentsatuzun gure imprimategian zela ingo zitula ondo. Eta horregatik inguratu zanara, eta Lauaxeta orduan ikusi nun nik, lehenbizik aldi, ordu arte existintzen zanik ere ez nekien. Baina eta ordutik aurrera zerintzen. Azaldura nolabait izan zen ate bat, zabaldu zizun mundu bat? Azala eta gero Jose Antonekin hitz egindakoa, eta bai, orduan enteratu nintzen. Zer izan da zuretzat Lauaxeta? Ara, personaje bat maitagarria, oso maitagarria. Nik diska egiteko erabaki hartu nuenean pentsatu nuen egin behar dut ondo, ez diot falloik egin behar Lauaxetari. Eta arduratu nintzen gauza askokin, esate baterako. Bere obraren ikuspegi ahalik eta kompletuena eman behar nuen diskan. Izkeraldetikan Bizkaera zen, nik ez duen sekulan Bizkaera zitzekin, baina, bueno, eta orduan lagun batzu hiri eskatu nien, irakurriz ezatela, magnetofoi baten aurrian, kantatu behar nituen poesiak, ondo esateko. Eta horrelako mila kontu. Gero, azala, jo nintzen, Bixente Amesto irengana. Eta harrek egin zidan oso azal ederra, politia, eta esan nahi dut, ua izan zen nezako, ez dakit nola esan, nik uste ua izan dena diskorik importantiena neria. Eta Angel Erzundiri entzuna diot, berak esaten du, Anjon Balberderen diskoa edo bere lana Lauaxetari buruzko, Inez Balu, Lauaxeta ez zuen inorrek erzautuko hori ez da gila, hori exagerazio pixka da, ze Lauaxetak bazitu lagun asko, eta bere garaiko jendeak ezagutzen zuten asko, noizbait jarriko zuten behar duen lekuan, ez? Baina, bueno, lagundu nuena hori bai. Eta horrek asko arrotzen. Mugarri bat izan denaren zalantzarik ez dago, eta bada baita ere, aipatu duzun guzti horren erakusle ere, zure egiteko modu dotore horren erakusle ere, zaindu hori. Izugarrizko lana egin duzu, euskal poeten lanak musikatuta eta aireratzen, Lizardi bera ere bai, Lizardi ere esanguratxo izan da zuretzat, berezia, haure aitaren ahotik ezagututakoa? Bai, euskara ikasteko itxian, nire aitak jartzen zuen, egin zituen magnetofoian batean grabazioak. Eta jartzen zuen musika de fondo, Brahms. Eta nire amari eskatzen zion irakurri zela Lizardi. Eta ura harri bueltak emanez eta abar, hori ikasi, lagundu zion ikasten. Erraza izan da, Lizardi musikara ekartzea? Ez da oso zaila. Ez da oso zaila. Zailagoak badaude. Lizardik
nola ez dakit nola esaten da, baina bersuak karratuak izaten dira, beti neurri bera, eta horrek musikatzeko errestasunak ematen ditu. Poeta modernagoak egiten dut, neurria erabiltzen dute beste era batera, askoz libreago. Eta horrek... Hor dago erronka. Hor dago erronka, bai, horrek zailtzen du asko xema. Baina erronka horren ere etzara galditu, Arkaitz Gano, Miren Agurmea be, Jule Goikoetxea, ekarri dituzu, musikatu dituzu, hauen poemak ere. Bai, horrela tokatu da. Tiraz beraz jakin duzu, bai atzera begiratzen, eta hor, euskal kulturaren altxorroiek ekartzen, baina baita, egungo garaietara begiratu, eta hortik ere zer hartu, eta zer zabaldu, ez? Bai. Ara, hor gertatu da, Xabier hilta gero, ni izan nuen, ni umerzurtz gelditu naiz. Baina, bueno, utzune hori ez bete, baina, bueno, Angel Lertxundekin egin dut. Bere itzal azpilan edo errefusiatu naiz. Orain, Lertxundiren gerizpean, harta. Bai, harrek eman dit babesa eta aholkuak eta denetik, eta oso hartu eman onak ditu, oso tipo ikaragarria da Angel Lertxundea. Idazle ona izatez aparte, personalki maitagarria da. Zuk zeuk ere, balen etxetik jaso zenuen gixan behar bada ez, aitaren figura horri berriz ere aipamena eginez, jarraitu duzu enpresan lan egiten, etxeko enpresan lan egin duzu erretiro hartu arte, uztartu duzu musikagintzarekin. Baduzu damurik musikagintzara erabat dedikatu ez izanarena? Hor beti badago aukera bat egin beharra, ez? Eta, bueno, ni oso gazte ezkondo nintzen, eta 3 alabai ekarri genituen berehala. Bueno, 23 urtekin ezkondu, eta gero, 30 urte nituen erako edo, 3 genituen. Eta orduan aukera, musika hartu banu ogibide bakarra bezala, nik uste gorriak eta beltzak pasatuko nitula. Eta orduan ez duen hori egin. Pentsatu nun nire aportazioa, naiz eta osoa izan ez, baina konpartitzeko zera ibazeola beste lanbide horrekin, inprentako lanak. Beste lasaitasun bat eman dizu hortaz behar bada, eta musikaz gozatzeko beste aukera bat, eta musikarekin beste bide batzuk irekitzeko aukera, garai batean izan ziteken baita autu politiko bat ere, euskaraz abestea bera ere Franco garaian bazelako. Bai. Bueno, dependentzi hori ez eukitzeak niri mandit libertatea gauzak bestera batea egiteko. Preokupatu gabe, beste alderdi hortaz preokupatu gabe. Tira, datorren hileko hitzordura etorrita, ekainaren 21ko hitzordu horretara etorrita, Victoria Eugenian izango den kontzertu horretarako, bueno, izango da, sari ematea, baina gero emanaldia ere bai, gogoz? Bai, gogoz eta eskertuta, mila esker ematen, aprobetxatzen dut berriro ere, eskerrak emateko, da, hori erabaki dutenei, eta bai ilusioekin nago, kantaldi hori egiteko. Francisco Herrero izango duzu, biolinarekin, Iban Carmona biolentxolarekin, Joxan Goikoetxea akordeoiaz, eta Txema Gartes kontrabaxuan lagun hartuta, ez dakite repertorioa pentsatuta ote daukazun, ezer aurreratzerik baduzun? Aurreratzerik, bueno, ara, nire kantetatik, bueno, noski, denborak ondo neurtuaz eta hartu dituzik kanta batzuek, eta berri batzuek ere badaude, pare bat. Bat da, nire arreba bateri dedikatua, Gerardo Markuletaren poesi bat, eta beste berri bat, behin edo bi aldiz bakarrikan kantatu izan dutena, eta Miren Agurmeare beren beste poesi bat. Eta gainerantzekoak, betikoak ez dut esango, batzuk daude gutxite kantatu ditutenak, eta baina, bueno, nire hasieratik hasi eta hartu dituten kantak, hori, normal. Antxon Balberde, mila esker gaur gurekin izateagatik, plazer bat izan da, zu gure etxean izatea. Ez horregatik, eta ikusi arte ba. Hitzez hitz oinazea kantoka, kristaletan lambroa bezala, hitzez hitz kantoka.
kondensatzen utziko dut. Tantoka hitzez hitz, tantoka. Eta hitza oinaze izanen da, oinazeak gure zauriak sendatuko ditu, zorrea kanporatuko. Tantoka hitzez hitz, tantoka, tantoka. Eta sendatzean egunek emeki, bata bestearen gainera, tantoka isurtzen jarraiko dute. Goizeko 10:00 gutxi, giro apur bat zapuztu beharra dugu gaurkotasunarekin, barkamena gure entzulei eta barkamenak ere gure analisi maiko kidei, baina atzoko albistea bada ere Bingen Zupiria, segurtasun sailburuak arrazoizkotzat ikusi duela Errekaldeen foan bala bitartez ertzaintzak zauritu zuen gaztearen salaketa. Argi esan du, barrabila galdu zuen gaztea zegoen inguruan ez zegoela istilurik zaloa. Segurtasun sailak behin 3 ondorio plazaratu ditu Legebiltzarreko segurtasun batzordean. Bertan Bingen Zupiriak onartu du saltzaileak aurkeztutako dokumentazioan salatutako gertakariak islatzen direla. La documentación aportada por el denunciante parece reflejar los hechos denunciados. Halaber, ondorioztatutzat utzi du tiroa jaso zuen gaztearen inguruan ustez ez zela istilurik egon. En la zona en la que se encontraba el denunciante presuntamente no se estaban produciendo incidentes. Gainera argi du salatzaileak irismen laburreko foam jaurtigailu baten kolpea jaso zuela. El denunciante recibió el impacto de un proyectil FOAM de corto alcance. Por tanto, en principio, el arma con el que se disparó es un lanzador de 40 milímetros utilizado para este tipo de proyectiles por parte de la Ertzaintza. Gorka Ortiz de Ginea Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak galdetuta Bingen Zupiriak esan du 40 kamera zeudela ertzainan artean banatuta, baina batean ere ez zela gertatutakoa grabatu. 40 bodikam egon ziren operazio horretan, danan irudiak ikusi dira eta bakar batean ez da agertu salatzaileak salatu duen egoera hau, baina horrek ez du besterik esan nahi. Sailburuak legebiltzarrarekin eta herritarrekin duen gardentasunarekiko konpromisoaren zati gisa aurkeztu du agerraldia eta esan du ertzaintzak indarra erabiltzeko legitimazioa duela gizartearen aldetik, baina indarra ezin dela indarkeria bihurtu, bere oposizioa aurkezteko adibidetzat jarri du asteburu honetan edabideetan argitaratu den elkarrizketa bat. Eraso bat sufritu duen persona bati egindako elkarrizketa bada. Eta elkarrizketa horretan persona horrek esaten du ezin ditugula normalizatu egoera batzuk eta gertaera batzuk. Eta hori esan du, eraso bat jasan ondoren. Eta ezin dugu normalizatu legezkanpo dagoena, legezkoa baliz bezala interpretatzea. Horrek ondorioak dituelako, eraguzietakoak. Eta ezin dugu normalizatu gaizki egindako gauzak gertatzea. Hori da, nire jarreraren abiapuntua. Jakiteko ere, akaso zelkarrizketa izango ote zen Zupiria sailburuak irakurri zuena, baina akaso ez dakit, nabarmendu ote daiteken agerraldi honetatik tonu aldaketa puntu bat, ez dakit gertutasunagatik ez dut Josu Erkoreka alako terminoetan hitz egiten, edo eta ez da ere Rodolfo Ares zendutakoa ere, ez dakit zuek ere bat egingo zenukete honekin, Iraia? Ez, nik uste inondik inoraz daukala zer ikusirik ez, eta uste oro harrez pixkat horrek harritu gaituela, ez? Harritu, nire kasuan behintzat ez zentzu positiboan, ez? Beti izan delako, ez? Segurtasun sailaren bueltan ezagutu ditugun perfilak, perfile gogorrak izan dira, adierazpenak egiteko garaian ere, askotan, utzikeria parte bat ere, ez, arduragabekeria parte bat ere egon izan da, eta atzo Bingen Zupiria entzun ostean hor badago norberaren arduren asuntzio hori, ez, alde batetik, eta bestetik iruditzen zait ere zintzotasunez hitz egiten duela, eta batez ere eskertzen dela kanpora begira eta gizarteari begira
herritarroi begira, ez, behingoz, bueno, segurtasun sailburu batek lehenengo eta behin gauzak nola izan direne onartzea, ez, eta ez pixka bate horre ezkutuan edo beti askotan ikusi izan dugune alde ilun horren atzean ezkutatzea, eta bueno, ikusi beharko da, prozesu honek nola jarraituko duen, ez? Argitu behar direlako horren atzean dauden ardurak, ez, bueno, aipatu du, kamera guztietako irudiak ikusi direla, eta ez dela inon topatu, bueno, hori ere arraro xamarra egiten da, ez? Baina, bueno, espero dut, honen atzetikan prozesu profesional batek, ez? Eta zuhurtziaz egindako prozesu batek jarraipena izatea, eta hortikan aurrera ardurak argitzea, eta bueno, epe zabalago batean hausnarketa bat zabaltzeko balio dezala, ez? Hor badagoelako hausnarketa baten beharra polizia ereduari dagokionean oro har, eta kasu honetan bueno, ertzaintzaren baitan eta ertzaintzak historikoki izan duen ibilbideaz eta izan duen jarduteko moduaz. Martxelo. Bai, uste eta askotan bertan hitz egin dugula ertzaintzaren gehiagikerietaz, eta aipatzen genuen behin, ertzaintza zibilizatuago bat beharko genukela, eta bueno, Errekaldekoan uste gehiagikeri horietako bat dela zalantzarik gabe, gaztetxe bat desalojatzeko egin zituzten, eta bueno, ondorioak hor daude, ez. Baina egia da behar bada aipatu dezuena, ez ni horrekin ados nago, ez gaude ohituta barne sailburu batek horrelako azalpen argiak edo horrelako jarrera batekin joatea parlamentura, okerrez banaiz ere berak eskatutakoa agerraldia izan zen, ez? Zentzu horretan ere ni uste ez dakit gardentasun izpi puntu bat ematen diola bere jardunari, barne sailari, ez? Ikusi beharko da, uste bide honetatik joateko lehen urrats bat izan daitekela, baina Iraiak esan duen bezala horrek jarraipen bat izan beharko luke, ez? Baina zentzu horretan, bueno, horrelako tonuak, horrelako asalpenak eta horrelako jarrerak izatean, uste, bueno, itxaropen txua dela. Alaia? Bai, bueno, nik uste dute Zupiria sailburuak kasu honetan erakutsi duen hori, zintzotasun hori eta jarrera bueno, nolabait berri hau bueno, postekoa dela eta garrantzitsua dela horrela izatea, ez? Eta bai, bueno, ikusiko dugu honek bueno, edo aurrekari bat izango den mendik aurrera, bueno, emandako datuekin edo emandako informazioarekiko, baina bueno, garrantzitsua da horrelako gardintasuna bermatzea eta horrelako jarrera izan duela nabarmentzea, bai. 2 minutu gelditzen zaizkigu goizeko 10 gutxitarako, beraz Alaia gaurkoan agurtu behar zaitugu apur balenago. Eskerrik asko goizonetan gurean izategatik. Bai, egun ona izan, agur. Baina hemen jarraitu beharra dugu. Hitz eta pitz bestelako aipagai batekin herrien burujabetza eta bizitza duinak izango baitira emakumeen mundu martxako aldarri nagusiak. Aste honetan Euskal Herriko txoko ezberdinetan hainbat ekintza burutuko dute. Hilaren 10ean ekintza nagusia Bardetan hasi eta Donostian manifestazio nazional batekin bukatuko da. Lurraldearen defentsan mundu eta bizitza bizigarriak erdigunean jarri nahi dituzte klima larrialdi bete-betean aurkitzen garen honetan, non baliabide naturalen ustiak eta biodibertsitatearen galera masiboa edota lurren oso abiadura azkarrean gauzatzen aritan, emakumen mundu martxatik jendarte eredu horretara bideratzen duten erakunde ekonomiko zein finantzarioak interpelatuko dituzte. Era berean, sistema cis-heteropatriarkal kapitalista eta kolonialista zuzenean begiratzeko beharra maigarineratu nahi dute. Hilaren 10ean, larun batean, Bardean hasi eta Donostian amaituko den ekintzan parte hartzeko deia egin dute. Tartean, Aramaio, Gernika eta Irun eta Hendai arteko zubitik igaroko dira hainbat ekintza eginez. Ekintza manifestazio nazional batekin amaituko da, Donostiako Iaso plazatik 7:30 abiaturik. Bagaiago jakiteko gurekin dugu, Ana Etxabe, emakumeen mundu martxako kide, egunon? Eixo, egunon. Bueno, jakin nahi dugu, emakumeen mundu martxak nola ikusten ditu, bizi ditugun garai hauek? Bueno, zuek sarreran aipatu duzuen bezala,
alde batetik, bai, sistema bera uste du zein dan edo nun kokatzen garen izendatu behar duela, hau da, sistema cis heteropatriarkal, arrazista eta kolonialista, eta honek suposatzen dau bizi eredu jakin bat inposatzen jakula, gorputz jakin batzuek batez bere jasaten dagoena. Honen barruan, hori emakume mundu martxak ikusten dugu alde batetik, klima larrialdi baten bizi garela, klima larrialdi hau, ez da kasualitatea, erakunde ekonomiko-finantziario nagusienak, beren makroproiektuen ideian garapenekin, inposatzen duzko bizi modu eredu bat, gure lurren eta gure gorputzen ustiaketan oinarritzen dana, eta geroz eta jasangaritza dien bizi ereduak ditugu, ez? Bestalde batetik, esaten dugu sistema bera kolonialista dela, ipar globalak, ego globalarekiko daukon, estatuen arteko tentsioen ondorioz, lurraldeak kolonizatzen die, honek gorputz arrazializatu eta migratuetan daukon ondorioak kontuan izan da, ez? Hau da, ez da migrazio aske baterako eskubiderik, eta atzerritartasun legea da horrein adibideetako bat, ez? Edo Irunen Daian daukoen zubia, eta horregatik ekintzetako bat bertan izango da. Bestalde batetik indarkeria matxisten kontua, hau da, gure sistema cis heteropatriarkala da nenean, ez? Muturreko adibideak beti bezala, urtero Euskal Herrian erabiltzen dituzten emakume eta emakumeak, eta hori, hola xe. Horre baitaren abarmendutako kontuetako bat ere bada, baliabideak azkar xautzen direla, baliabideen ustiapena bera. Esan daitek ere, akaso gaur egun azkarregi bizi garela? Ez dakit azkarregi edo, baina, bai die bizi modu eredu batzuk, ez, tokiko lurretako komunitatea kontutan hartzen ez daudenak, ez lurra bera, ez bertan bizi den komunitateak, hau da, ez die aldebikotasunez hartutako erabakiak, eta horrein adibide ditugu, adibidez, Urdaibaiko erreserba naturalean jarri nahi dauen museo hau, ez, Guggenheim Urdaibai. Eta horregatik ingo dugu Gernikan geldialdia, makroproiektu hauei ez esateko. Hau da, guk erabakitzeko gure lurretan zer nahi duen, komunitateak berak erabakitzeko ze bizi eredu nahi duen, ez? Eta leloak azpimarratzen dauen bezala, hori, bizi eredu jasangarri eta duinak aldarrikatu nahi ditugu martxa honekin. Eltzear den martxak nazioarteari dagokionez zer nolako hartu emanak izango ditu? Aipatu duzen bezala maiatzaren 10 honetan, hau da, larunbat honetan egongo gara Euskal Herriko ibilbide honetan zehar, eta gero ekainak 13-14, Europako ekintza eramango da aurrera, Marseillan bertan, 3 eguneko egitarau bat prestatuta dau, ez? Hitzaldi eta tailer desberdinekin. Eta gero mundu mailan 6. nazioarteko ekintza honek, hau hasi zen martxoaren 8an, Saharan, eta ibilbide bat osatuko da Nepalen amaituko dana. Horre, eredu jasangarriago bat lortzearren ere, hemen ere gakoa izango den kontua izango da, ardura dutenei aurre egitea, baina ardura dutenek ere, beraien privilegio eta posizioiek alboratzea. Ez dakit, prest ikusten dituzu halako kontuetarako eta ez dakit, egongo da gakorik horretan eragin ahal izateko ere?
Adibidez, migrazioan kontu honekin, migrazioan gaiakin, aurreko azkeneko 5. nazioarteko ekintzan baita borroka ardatzetako bat izan zen, eta gaur egun berrartu da borroka hildo hau. Adibidea da, egoera da, gauzak ez diela gehiegi aldatu eta jarraitzen duela, jarraitzen duela neurri migratorio oso zorrotzekin, ez? Eta orduan ez dakigu estatuek erakundeek daukien privilegio galtzeko aukerak zeintzuk, edo asmoak zeintzuk dien. Guk jarraituko dugu erresistentziaz eta erresistentzia aldarrikatzen, ez? Honen aurrian, baina ardura beste batzuk daukien, ez? Eskumen auren eskutan da. Guzti hauekin galditzen gara, Ana Etxabe, emakumeen mundu martxako kide, eskerrik asko, goiz honetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Partekatuko dugu aipagai hau ere gure analisi mailan eta galdetu dugu, ea gatazka hauen baitan ere bada atzean dagoena gizarte eredu bat, galdetu dugu ea azkarregi biziote garen, ezakit, horitxe bera ere partekaten nahi dugu zuekin. Bai, azkarregi biziote garen, argi dago baietz, gainera aspalditik ez esaten gabiltzen zerbait da, baina uste dute erritmoa jetxi ordez oraindikan eta zurrunbilo azkarrago batean sartzen garela, eta horren aurrean nik uste dute garrantzitsua dela sinergiak sortzea, ez? Kasu honetan emakumeen arteko borroka antolatu bat, ez? Eta lotura horiek edo aliantza horiek sortzea, alde batetik indarguneak zabaltzeko eta bestetik elkarlanak ere fruitu gehiago eman ditzakeelako eta kanpora begira ere eta gizarteari begira kontzientziazio lana egiteko balio dutelako. Bai, zentzu horretan uste interesantea dela, ez? Migrazioa edo krisi ekosoziala bezalako arazoak edo gaiak feminismotik lantzea, aldarrikatzea eta proposamenak ere mai gainean jartzea, zentzu horretan uste gizarte honek dituen arazoak emakumeen parte hartzerik gabe ezin dira aztertu edo ezin dira arazoei aurre egin, eta zentzu honetan ekimen hau mundu mailan egiten den ekimen hau bizik interesgarria da. Goizeko 10 izan daitezen 3 minutu besterik ez dira gelditzen. Martxelo Diez eta Iraia Oiarzabal, eskerrik asko goiz honetan gurean izategatik. Eskerrik asko, ondo izan. Ondo izan. Gaur urepe jarri dut berriro astrazarrean, itzali du sakana gau erdiko ekaitza, ta orain ez da maitia euriaren hotxa 2009an bezain gardena, bezain ederra. Gogoan gauta egun
Amerika zalean nirentzat zu ezin burutik kendu, ezin burutik kendu. Arratsalde honetako lehen orduan elkartuko dira Euskal Autonomi Erkidegoko Hezkuntza Saila eta sindikatuak negoziaketa mailean. Aste honetan Pedrosa sailburuak prentsaren aurrean egin du azken proposamena, hain zuzen mesfidati agertu dira sindikatuak sailburuak erabilitako formak ikusita. Goizeko 10 direla, hauxe nabarmendu beharra dugu. Oinatza Izpuru, egunon. Egunon Pelle eta entzule guztia, bai, arratsaldeko 3 da bilkuraren hasiera jarria, ikusiko da ze gertatzen den, gogoratuko zarete, lehen bilkura hartan ere oso asko atzeratu zela eta gauerdi arte egon zirela negoziaketetan ere. Ordea gaur 11:00 Gasteizko Parlamentuaren parean ere Estelas, Lab, Ela eta Komisiones Obreras sindikatuek mobilizazio egingo dute eta datorren asteko 5 greba egunen aurretik larunbatean manifestazioak deitu dituzte Gasteiz, Bilbo eta Donostian. Garbin Aranburu, Lab sindikatua. EAen hezkuntza publikoko irakasleak grebetan daude. Aurrez beste langile batzuek egin moduan hezkuntza sistema publikoa indartzeko eta hobetzeko borrokak dira. Horretarako soldatak duindu behar dira, eta bereziki baliabide gehiago behar dira. Baliabideak euskalduntzeko, inklusiorako, hezkidetzarako, politika feministak bultzatzeko. Guzti honengatik, intersindikaletik, larunbaterako mobilizazioak deitu ditugu. Bestalde, aipatu dugu Gasteizko Parlamentuaren kanpoaldean egingo dutela protesta, apirilaren 11 geroztik etzen plenorik eta gaur bai Gasteizko Parlamentuan 9:30 hasi dute pleno hori. Bozketaren emaitza honako izan da 75 eman dugu botoa, 75 boto aldeko, beraz, aho batez, onetsita geratzen da ekainaren 21-eko 12/2012 legea Euskal Autonomia Erkidegoko kiroleko dopinaren aurkakoa aldatzeko legea. Jarraian, boto azalpenerako 5 minutu, mistoan... Entzun duzuen moduan, Bakartxo Tejeriak lehen bozketa egin dute, dopinaren, kirolegiaren barruko dopinaren artikulua aldatzeko proposamen hori eginaz eta gaurkoan bestelako gaiak ere izango dira eta tartean herri ekimen legegileaz ariko dire eta tituluen homologazioaz besteak beste. Momentu honetan esan, Nafarroako suhiltzaileek eta foruzengoak adierazi dutenez, atzokoan Elizondon desagertu eta familiak salaketa jarri ondotik, 85 urteko gizonezko baten bilaketa lanak jarri dituztela martxan. Abian, gaur goizean, suhiltzaileek hala diote, 85 urteko desagertutako gizonezko baten bila ari direla. Atzo arratsaldean desagertu zena Elizondon suhiltzaileak, Guardia Zibila, helikoptera, foruzengoa, udaltzengoa eta Nafarroako basozainak ere bilaketa lan horretan momentu honetan dihardute jotasu. Esan eguraldiari paso eman aurretik momentuz bederen segurtasun sailetatik nabarmentzeko deus ez dela diotela, eguraldira garpena beraz Iker Ibarluziaren eskutik. Ezegonkortasun puntu batekin jarraituko dugu ostegun honetan ere. Goizean goiz ostarte batzuk izango dira zeruan, beti ere zabalagoak izango dira ostarte hauek, lurraldearen hego isurialdean, baina kantauri isurialdean ere ostarte politiak izango dira. Hala ere goizean zehar berriz ere hodeiak ugaritzen joango dira eta eguerdi alderako zerua estali xamarrik geratuko da eta hodeiguneak trinkoagoak izango dira kantauriar isurialdean. Arratsaldeko lehen orduetan zaparadatxo batzuk emango dira, gehien bat kantauriar isurialdean botako du eta mendi inguruetan uneren batean gainera ekaizkutsuko zaparaderen bat baztertu gabe, Araba eta Nafarroa erdialdean ere zaparada isolaturen bat emango da, baina asko zeuri gutxiago izango da, eta hegoaldean aldiz ateri eutxiko dio. Azken orduetan lurralde osoan atertu eta ostarteak irekiko dira. Haizeako goizean aldakor xamar joko du, goiz erditik aurrera iparraldetik finkatuko da, temperatura minimoek behera ingo dute eta goiz hotza izango da, 1 eta 9 gradu bitartean errendituko dira minimoak, maximoak aldiz, zertxo bada ere, gora ingo dute, kantauri isurialdean 15 eta 18 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 16 eta 21 gradu bitartean, gaurkoan temperatura freskoenak, kantauri isurialdearen barnealdean eta atuxamarrotu lekuetan emango dira, eta altuenak aldiz, herriberan. Guztiagoekin geldituko era, eskerrik asko Inatz, eta joan aurretik beti bezala agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, egunon? Egunon, Pelli. Gaurko honetarako nolako kontuak aipatuko dituzue?
astoaren nazioarteko eguna da, eta guka... Mundu eguna? Mundu eguna, barkatu. Bai, ez dut inoiz oso argi izan, Pegi, zein den aldea bat eta bestearen artean, hori ere aitortu behar dizut, baina hori izango gara Raquel Irigoyenekin, Getariako Astoterapiako elkarteko, zuzendariarekin, pixkat astoen sustapen terapeutikoaren inguruan, eta ongizaterako terapia alternatiboen inguruan, haiekin, astoak maite ditugu, eta gaur astoak protagonista. Maite Frankorekin ere izango gara kontakizun giroan, eta akaso bera ere izango da astotxoen maitale. Ondoren Arkakusorekin ariko gara, Vatikanoaren inguruan, baina pentsatzen dut beste ikuspegi batzuetatik, eta amaitzeko Saharar elkartearekin ariko gara, Tolosaldeako Sahararen elkartearekin, batetik oporrak bakean proiektuak dagoeneko topatu dituelako hainbat familia, eta horten nahiko berri ona kontatuko dizkigu, eta bestetik badituztelako horre hainbat konzentrazio, aldarrikapen eta mugarri izango diren egunak datozen asteetan. Beraz, ipuinak, Arkakuso, astoak, Saharara begiri izango gara, hori guztia eguerdiko 12 bidean. Guztia bekin gelditzen gara, eta adi egongo era antzarka edo astenote zareten. Eskerrik asko, Inigo eta Goiuri. Zuri. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenorea izan heldu zaigu, bihar gehiago, ez kezkatu. Ondo segi, egun polita izan. Naiz Irratia.